Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaurko kafea eramateko. Jantzi zapatak izan ere paseatzearen, promenatzearen munduko eguna da. Goazen, jipitapa. Antza denez, 1979an sortu zuten egun hau, kanpoan ibiltzearen eta jarduera fisikoa egitearen garrantzia sustatzeko. Ospakizun honek bizimodu osasungarria sustatu nahi du eta paseatzen lortzen diren onura fisiko eta mentalen inguruan kontzientziatu. Aizu, ba, has gaitezen ibilian ibilian. Nola joango gara? Aste honetan, Goierriko mendizale beteranoak izan ditugu gonbidatu gisa, eta beraiek Euskal Herrirako 76 etapa proposatu zizkiguten. Agian, bat aukeratu beharko dugu. Baina Olaiak dioen moduan, eguraldi honekin ibili hadi argi. 76 etapa horiek aipatu dituzu, Oihana, eta ez dut uste liburuan agertuko denik, baina gaur euskaldun askok eta askok erromesaldia egingo dute nora eta San Mamesera. Laborategitik urruti xamar dago, baina arrazoi duzue, gaur egingo du Pello Reparazek Zetak proiektuko hirugarren mitoaroa. Tira, mitoaroaren bertsio honen lehenengo emanaldia bihar ere arituko baitira. Guztira, 80.000 ikus-entzule baino gehiago bilduko dituzte bi egunetan. 10:30 hasiko da gaurko saioa eta 10etan berriz biharkoa. Ez dakigu zer erakutsiko digun, baina aurreratu du etorkizun distopiko batean kokatuko gaituela. Eta ekitaldi erraldoia izango dela kontuan hartuta, hainbat zerbitzu eskainiko ditu antolakuntzak. Batetik, zeinu hizkuntzako interpretazio zerbitzua egongo da, Euskal Gorrak erakundearekin elkarlanean. Honetarako, oholtzaren behealdean espazio berezi bat gehituko da erabiltzaileentzat eta zeinu hizkuntzaren interpretea ondo ikusi ahal izateko. Ideia oso ona. Eta puntu morea ere izango da. Ekitaldi osoan zehar puntu morea zerbitzua eskuragarri izango dela esan du antolakuntzak. Txaleko morea daramaten langileek arreta eta laguntza eskainiko dute indarkeria edo eraso sexistaren bat gertatuz gero. Tristea da gero pentsatzea festarako eta musikaz gozatzeko emanaldi bat izango dena norbaitek erasorako erabiliko duela, baina gertatzen da. Eta tamalez beharrezkoak dira oraindik horrelako puntu moreak. Ziur, astelehenean mitoaroari buruzko iritzi asko izango ditugula eta nola ez, zuekin elkarbanatuko ditugu. Ni Bihar joango naiz kontzertura, kontatuko dizuet. Bitartean, zer, jarraituko dugu paseatzen? Pertsona askok musika behar dute paseatzeko. Entzungailuak jarri belarrietan eta kilometroak egiteko gai dira. Beraz, jarrai dezagun musikarekin. Gaurko egunez jaio zen Mario Duplantier lapurtar musikaria, Gojira death metal taldekoa. Taldea 1996an sortu zuten Baionan eta inguruko herri batzuetako kideek osatzen dute. Gojira lau aldiz egon da Grammy sarietarako izendatuta eta pasa den urtean saria jaso zuten. Metal emankizun onenaren saria hain zuzen ere. Izan ere, Baionako taldeak zeresana eman zuen Parisko Olinpiar Jokoetako hasiera ekitaldian. Tira, eta ez da batere Gojiraren estilokoa, baina hementxe agertu zaigu efemerideetan. Gaurko egunez hil zen Jose Luis Cantero, ezagunagoa El Fari ez izenez, aktore eta abeslari espainiarra izan zen. <laughs> Fari? Tira, hau izango dugu beste musikari batzuk aipatzea. Grammy sariak aipatu dituzu lehen eta sarietarako izendapen asko lortu dituen beste abeslari bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaio zelako Macklemore, estatubatuar rap abeslaria. 2014an rap album onenaren Grammy saria lortu zuen eta aho bete hortz geratu zen artista bera ere. Mundu guztiak uste baitzuen Kendrick Lamarrek irabaziko zuela. Gerora Macklemore berak onartu zuen bazekiela bere azalaren koloreagatik izan zela bera zuria delako eta Lamar beltza. Entzuleok, Goiuri triste dago ez dudalako El Fari imitatu. Pentsatzen nuen El Fari imitatuko zenuela. La mujer española detesta al hombre blandengue. El hombre blandengue. Los chavales vinieron y dijeron, Fari, aplástate ahí. Nola? Aplástate ahí. Aplástate? Bai. Eta ze esan nahi du horrek? Eseri hor. Ah. Harry Macklemore, Harry Macklemore. Fari, Fari, esto va a ser un melocotonazo. <laughs> Y empieza ahí, tiqui, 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 ta. Barka diezagutela Bidasoaren bestalean entzuten gaituztenek, ze ez duzue jakingo El Fari nor den eta ez duzue ezer galtzen lasai. Espainiar folkloreak eta kulturak nahi baduzue, eman duen pertsonaia xelebre xamar bat. Eta maskulinitate toksikoetan, gorazarre egiten duen horietakoa. Baina gu Macklemoren giroan ari ginen, Kendrick Lamarren giroan, eta hemen zurien eta beltzen arteko gatazkaz asko daki gaurko egunez jaiotako Joshua Nkomok, Zimbabweko politikaria izandakoak 45etik 50era burdinbideetako langileen sindikatuko idazkari nagusi izan zen, eta 1957an Afrikako Kongresu Nazionaleko lehendakari izendatu zuten. Berak egindako lana oso garrantzitsua izan zen Rhodesiako zurien menpekotasuna deiturikoa gainditzeko. Tira, beste ekintzaile bat aipatuko dizuet nik. Aung San Suu Kyi Birmaniako politikaria gaurko egunez jaioa 1945ean Myanmarko demokraziaren aldeko Liga Nazionaleko burua izan zen eta mundu osoan erresistentzia zibil baketsuaren sinbolo bilakatu zen. Besteak beste, bakearen Nobel saria irabazi zuen Myanmarko diktadura militarraren kontra egindako borroka baketsuagatik. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Urrutira joan gara gure ibilaldian, ezta? Agian Euskal Herrira itzultzeko ordua iritsi zaigu, ze iruditzen bai? Bai. Urepelera agian? Izan ere, Epa. Fernando Aire Etxart Urepelen jaio zen 1920ko ekainaren 19an. Izatez artzaina zen bera, baina bertsolari moduan egin zen ezaguna Euskal Herrian barrena. Gazte-gaztetatik interesatu zitzaion bertsolaritza eta kantuak ikasteko zuen erraztasunari eta azkar inprobisatzeko bizkortasunari esker arrakasta lortu zuen bertsolaritzan. Bere garaiko bertso lehiaketa gehienetan parte hartu zuen eta 1946tik 60ra sari asko irabazi zituen Hego Euskal Herriko lehiaketetan. Bertsolaritza liriko eta poetikoa, seriotasuna eta malenkonia ordezkatu izan zituen anitzetan. Bizitza, familia, baserria, fedea eta natura izan zituen bertsoetako gai besteak beste. Xalbadorren omenez, Xabier Letek Xalbadorren heriotzean kanta ospetsua argitaratu zuen 1978an, Lore bat, zauri bat izeneko diskoan. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera. Horrela bai, hau izan daiteke irratsaio bat hasteko modurik onena. Ostirala da gainera, parrandaren aurreko orduak, bai, nahi dugun bezalaxe gaude. Garazi Navas etorriko zaigu gaur kafe hutseko tartera. Akordeoilari, musikari eta sortzaile bizkaitarra topera dabil baina egingo du tartea gurera hurbiltzeko. Lehen aldiz berriro sekzioaren atal berri bat eskainiko dizuegu. Ta nik agenda ere prestatu dut, motza, baina prestatu dut. Kontutan izan behar da San Juanak, herriko festak, auzokoak, bai, Ja, bueno, gauza bueno. asko. Leku askotan parranda, bai. Eta Euskaltzaindiak onartu dituen hitz berriei buruz ere ariko gara. Ba entzuleok, ekainak 19 ditu gaur eta ostirala da, aste hau ere irentsi dugu. Bueno, irentsten ari gara. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Oihana Maritorena genbe, egun on! Egun on! Eta zuekin Xabi Arrieta González, egun on! Egun on bai. Gaur Wally izan liteke, baina ez da Wally, da Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on! Egun on. Goiuri Ezeizarandi Altzaburua! Egun on! Buletz! Buletz! Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1409garrena du. Goizak 10:18 ekainak 19 eta gu hemen mailan 5 hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete bai, Naiz irratian. Bakarrik gauzak nola aldatzen diren segundu bakar batean norabidea bakarra bada erabakia ala aitzakia inertziak alarama. Esan nondik den, esan nondik den, beraz, argiri bada, Inoiz gertatu ez balitz bezala Nathalie bueltan da. Musikari dagokionez, bueltan da, bueno, ba, fisikoki ere, atzerrian denbora bat igaro duelako, baina disko berria ere badator, kantu aurrerapen bat, eta Pablo Zurutuza, Mugango abeslari eta etxe honetako lagunarekin batera, osatu dutena, kantu ederra, eh? Inoiz gertatu ez balitz bezala. Gure txatean hementxe egun on, ze soineko polita Oihana, dantzarako. Bai, baina jarri mauka ondo, eh? Hor, ja, hola, bai, horrela beste gauza bada. Oh, konturatu ez. Ja, claro. Nire maite duta da, asteburun ze top, gaur segurako festak txupinazoa, Segura irratian botako dute. Bihar kuadrien eguna Tolosan larunbat gauean zetak ikusi telebistaz, eta iganden fresko fresko, ta San Mames ondoren zer? Ba, ez dakit, orduan telebistan ikusiko duzu edo San Mamesen, Gorka? Ez, telebistan esan du ikusiko duela. Berak esan zuen makro kontzertuetara joatea Ez zaiola gustatzen. Ez zaiola gustatzen. Egun on gazteak, Indioke Hemendik, egun on, dantza 88 Noa, kamiseta hori ze guai, Noa Wally Free. Noa Wally Free. Non dago Wally? Bai, esan dut. Lehen. Bai. Ah. Bai, Ez enteratu. Non zinen, Baina Goiuri? ez, Kaixo, Goiuri. Wally Free da Goiuri, itoko naiz. Entzun! Itoko naiz. Ni itoko eta zu? Venga, Goiuri. Ni Josu. Josu. Xabi, bihar kontuz harrapatzen bazaitut. Ui. Zer nahi dio hori? Gorka Santestebanek, harrapatzen bazaitut, harrapatzen bazaitut, Kontuz ari. jota bertan hilko zaitut. Bueno, ba, listo, entzuleok, serio jarriko gara. Jar gaitezkeen serioen jarriko gara. Serio, serio esto. Ez, hori da, ez gara. Alen moduan. Hori da. Ba, Oihana Maritorena egin be. Hasiko naiz. Ba al duzu maite dute prest. Bai, bueno, maite dut sinple bat. Atzo ibilgailuaren azterketa teknikoa egitera joan nintzen, Urnietara. Ah, ui, nere uran igogailua ulertu dizut, ibilgailuaren bai. Azterketa teknikoa, eta egia da ez, hitzordua hartu arren beti zai egon behar dela, baina ez maite duta da. Ze oso mutil atsegina tokatu zitzaidan, zerbitzuan euskalduna, gainera. Ni oso urduri jartzen naiz, ez dakit zergatik, eta <laughs> bota nion konparaketa bat urduritasunaren inguruan esan ziala. Bueno, esan nion, nio Guardia Zibila gelditzen nauenean bezain urduri jartzen naiz. Bai, ze ez dakit azeleragailua ez dakit eta esan zian, bueno, horiek ez dizute euskera zingo, eta esan nun begira. Eta ez diagu bezain jatorrak izango, Guardia Zibil batek uste dut bat egon zela. Bueno, egongo da baten bat igual, Ez, bai, ez, baten bat ez. Bat egon zen. Ez? Ez dakit. Zer? Bai, egon zen Guardia Zibil bat euskeraz bazekiena eta ETB-n entrevista batzuk eta eman zituena. Ez dut ezagutzen historia hau. Bai, igual beste garai batekoa da. <laughs> Bueno, eta ba, hasi ginen pixka bat euskararen inguruan, ba, beraiek danak euskalduna dira eta hori eskertzen da Urnietan, ez? Gero aipatu zian beraien artean danek ez dutela euskeraz egiten, baina berak baietz, eta bera donostiarra zen gainera, eta ba, gustora pasa nun azterketa, oso jatorra izan zan, eta gaina gero bukaeran esan zian, jo, baina gustu ematen du, hola zure alaitasunakin eta poztasun horrekin, ez? Norbaiti azterketa egiteak, eta orduan maite dut holako jendea tokatzen zaizunean atsegina, gustora egiten duzuna, nahiz eta urduri egon zen. Niri esaten didate azeleradorea eta ematen diot frenoari ez dutelako entzun ze esan didan. Ez? Jartzen naiz, ai ez dakit ze argiritan, uf, ai ama. Urduri jartzen naiz, bai, ze tontakeria den, bai, eta bai. urtero hortxe, baino urtero berdin, berdin. Bai. Existitzen da zerbitzua norbaitek? Norbaitek pasatzekoa ziur baietz. Bai, izena du zure aita jubilatuta dago eta denbora libre asko dauka. Ez, baina esan nahi dut, ba, enpresaren bat, edo ez, zerbitzu gisa, aizu, agian ona liteke. Existituko da ziur, norbaiti bururatuko zitzaion, baina hainbeste jende urduri jartzen baldin bada, jendeak agian gustora patuko luke, <laughs> ez? Zerbitzuagatik. Merkea baldin bada, ba, ordaintzen dizkizut xox batzuk eta joan zaitez zu autoaren Ez dakit ofizialki badagon, baina ez ofizialki hori egiten dizuen jendea bai. Ah, ez ofizialki. Zuk sekula egin duzu? Ez, nik aita daukat jubilatuta, Ah, sasoiean Eta gogo askorekin. eta gogoarekin. Bai, bai. Ez dakizu ze pozak hartzen dituen. Hurrengoan, berari deituko diot. <laughs> Nire Bai, eraman dezan. Ez ziozu bi aldiz esan. <laughs> Baietz esango dizu. Bai, nik baditut lagun batzuk Ordizian badago norbait hori egiten duena. Mira. Baino kobratzen dizu, ba, extra bat, Bai, noski. zerbitzuagatik. Eta baino uste dut ez dela tailer ofizial bat, alegia dela. Bai, norbait, Gizabanako bat, ba, ezagunen artean, ba, hori egiten duena. Begira. Eta xox batzuk ateratzen dituena, eta ez dena batere urduri jartzen. Bai. <laughs> Ze gainera kotxeak pasako ez balin badu ere bezeroaren arazoa da. Bai, hori bai, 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 bai. Dena berari. Xabi Arrieta, zein da zure maite duta? Ba, gaurkoan maite dut ez badaukat. Ze atzo joan ginen, saioa amaitu ondoren kroketa jatera, eta hantxe desagertu zen gure Goiur gaixoa. Bilera eta bilera, arazo eta arazo, Euskadi plazaren bazkaria egingo dan tokian antolakuntza, eta pena asko eman zigun. Bere kroketa hor gelditu zan. Nor jan zuen azkenean? Noak. Ez, nik ez. Zer jango zuen ba? Imanolek esan zuen erdi ban, beak erdia eta beste norbaiteko beste erdia jan zuela. Imanolek lehenengo erdia, lotxa eman zion osoa jatea. Eta gero bigarren erdia. Eta bigarren erdia ez dakit. Enekok, nik ez nuen jan. Ai, jo, Xabi, ba, pia, ze polita, pila bat eskertzen dizut. Kroketa gabe geratu nintzen. Kroketa jango dugu, eta Goiurin erreakzioa izan zen. Vamos. Ja. Poztu zen, eta izan zen bakarra ez zuena jan. Egia da, niri kroketak izugarri gustatzen zaizkit kroketa da munduan gehien gustatzen zaidan elikagaia. Eta atzo kroketa jatera joan ginen, eseri ginen, kroketak mahaira, bueno, mahaira iritsi zirenean, orduan altxa egin behar izan nuen. Arazoak eta arazoak eta arazoak eta arazoak. Julenek dio, ez patzeagatik martxa, beste behin. Ez, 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 ez. Bueno, Ez, nik patu zituen kroketak. Eneko. Enekok. Aro. Enekok. Eta gaur ez da etorri. Geratu da autobuserako diru gabe. Kroketa guztiak patzeagatik. Jo, ba, ze pena. Bai, egia da. Ba, Xabi, eskertzen dizut hau gogoratzea. Bai, ze triste nago nik kroketa gabe geratu nintzelako, bai. Gaur bigarren saiakera egin dezakegu. Bai. Gu gustora aski, eh? Eske kontua da Beste arazo daukazula Ez, kontua da arazo asko dauzkala. Bai, A ber, entzule batzuk badakite, Bai. irratsaio honetan lan egiteaz gain zinegotzia ere banaizela, eta kulturako zinegotzia, eta orduan festak datoz, eta bueno, ja hasi dira, eta horrek esan nahi du, lan asko, estres asko, azken orduko aldaketak, temperatura, esango nuke muturreko temperaturak dauzkagula, edo aurreikusten direla hurrengo egunetarako, eta horrek eragiten du, aurreikusita zeuden gauzak aldatu egin behar direla, ze ez dakit, adibidez, ume gaixoak ez dituzu jarriko antzerki bat ikusten, eguerdiko ordu bitan eguzkipean, ze agian hil egingo zaizkigu. Eta orduan, aldaketa pila bat egin behar dira, eta nabil estresatuta, eta egia da jendeak esaten du, jo, osasun mentala galtzen ari naiz, lan honengatik. Ba, nik ez, nik kroketa galtzen ditut lan honengatik. <laughs> Bueno, osasun mentala galduta zenuen eta hor zabiltza. Hori da. Ondo. Baina osasun mental gabe eta kroketa gabe ezin da. Ezin da. Osasun Ez, mental da bat o beste, ez. bai, bai. Eta kroketak bai, bueno, bizi dauteko modu ona da. Ni galdera bat. Bai. Euskadi plazan jartzean dutxa Bai. berriro jarriko da. Jarri da. Jarrita dago. Ah. Nahi duzu oraintxe bertan dutxatu zaitezke kalean. Jungo Ez, ba, ni orain ez, jungo baina nintzen, bihar- orain. Bihar ni uste dut pare bat buelta emango ditutela dutxa hortan. Ez dago gaizki, aizu, Ez, bueno, ba, hortarako dago. Aprobetxatuko dut, ze nola, adibidez Gorkak ere esan du, ez? Gaur seguran txupinazoa eta horrelakoak, eta badakit Euskal Herrian leku askotan festak datozela asteburu honetan, mesedez hidratatu zaitezte. Ura edan. Ze gero festan sartzen zara eta hasten zara marianitoak eta kalimotxoa eta garagardoa edaten, eta ahaztu egiten zaigu ura deituriko zerbait existitzen dela. Bai. Eta ura edan egin behar dela. Nahi baduzue garagardoa edan, noski nik ez dizuet esango, hori, debekatzen dudanik, baina ura edan, ze beroa, bueno, temperatura oso altuak datoz, Iker Ibarluzeak ere esan digu, eta ura beharrezkoa izaten da. Noa Gaztañaga, zein da zure maite duta? <laughs> Barkatu, grazia egin dit. Nere maite duta. Batean pentsatu dut, ah, igual kontatu dut, da ni naiz enteratu. Ez, ez, egin duzu pixka bat, isildu Goiuri, bai. Ixo Goiuri. Bueno, Eta pixka bat. eskerrik asko Goiuri, Pixka bai. bai, zure aholkuangatik. Ba, baina pixka bat aurrera, bai, osea, informazioa eman da, informazio praktikoa. Ja, ez da nahikoa. Iker Ibarluzea Muruak, euraldia, Jaurlaritzaren webguneak, informazio eman digu errepideen egoerari buruz, eta Goiurik, Tolosako San Juanetarako, Ez, Tolosako ez, nik esan dut herri askotakoa, herri askotakoa, bai. Hori da, bai. Esan dugu, Bai, bai. txupinazoa seguran gaur eta horrelakoak. Bai, garrantzitsua, garrantzitsua. Bai, Eskerrik bai. asko Goiuri. Aupa. Nere, maite duta da, talde lanak. Adibidez, atzo, bueno, akustikoa grabatu genuen eta hemen utzi genituen gauzak jasotzeko. Eta egia gaur goizen igo naiz, etorri naiz, pentsatzen, jo, ba, gaur jaso egin behar deu. Ta, aritu gea hirun arten jasotzen musikakin eta hola, eta egia esan, nahiko erresa egin zait, hauek, behekin jasotzea. Ta gustua emateula ez, gauzak, bueno, lagunekin egiten dituzunen, o taldeekin, lankideekin egiten dituzunen, eta gainea giro honen. Eta hoi, maite dut egia esan enpresa hontan dagoen giroa. Epa. Bai. Ja, esan behar nuen, esan igual, emozionatzen ari naiz. Esan dut, no flipéis. Hoi bakarrik zan, ya está, ya está. Ez dut jarraituko. Nik labankadako hizkuntzaren zera bat esaldi bat ekarriko dut, Goiuri. Bai? Bueno, a no flipar, eh. A no flipar. Ez, oso polita da, bai. Ni hunkitzen ari naiz, lehenengo Xabik pentsatu duela ni triste nagoela kroketarengatik eta orain Noak esaten duela, enpresa honetako giroa gustatzen zaiola. Ze gauzak, eh? Bai, hunkituta nago benetan. Bueno. Baina ez ohitu, eh. Esaten dute hemen txatean, eske bigarren kafea enpresa ona da. Hombre, bueno. Ja, Duda egitea. Familiatxo bat, oso polita. Bai, mini family. Gaur elkarbanatuko dugu gure piragua espedizioko rila. Eta nik gai hauek atera nahi nuen. Of. Ze piragua planeko, bueno, hasteko, Oihanaren azken orduko 13-14a. Bai. Ez zen joan Oihana? Ez. Zenekien ez nintzela joan? Ez. Ez zinela afarira Ez que joan? bea ez da, ez da. Ez. Azkenean ez? Ez zeukan baimenik. Ez neukan baimenik. Baina Gezurra ulertu nuen borobila. baimen hori, bazegoela. Bai. Zure aurrean esan zuen ez neukala Bai. baimenik. Eta Oihanak berak ulertu zuen broma zela. Bai. Osea, Esan eskerrik zuen asko Oihana, ostiralean eskerrik asko Oihana. Ez bi arazo nituen. Goiurik egin zuena zan beste plan bat egin, eta gero aitzaki bezala erabili. Ez, badakizu ez, gero esan nizun. Ezin zenuen. Ezin nuen, eta gero gainera, gero konturatu nintzen, ezin nuela. Nola joango zinen? Gainera nik praktikoki- pentsatu nun nola Bai, joango da ze- Ezin nuela, ze berez Nahia Alkortak afaltzera joan behar zen, baina hasieratik joan zen. Ibilgailua zenuen. Baina nik ez dut gidatzen. Nahiz eta Hasi behar dugu Goiuri pixka bat gidatzen. Pertsona jubilatu bat horrelakoetarako ere behar du Goiurik, eh? Eraman zaitzan holako lekutara. Nik hemen behin aipatu nuen, Zerbitzu bat. diru asko edukiko banu, diruduna banintz, Txoferra edukiko zalantzarik gabe txoferra edukiko nukela. Eta horrela ez duzu ibili, adibidez, bihar, banoa Bilbora, San Mamesera, Zetaken kontzertura. Eta daude nere lagun guztiak kezkatuta aparkatzeko zer egingo dugun, hau eta beste, eta ez dakit zer, nik begira, ber, bueno, Donostira joango naiz, gero Donostian hau sartuko dut, eta horrela, txoferrarekin, ez dago arazorik, ez existitzen, ez existitzen arazorik. Eta orduan, Orain ari dira, herri txikietara, ibilgailu autogestionatuak, bueno, autogestionatuak sonatzen du pixkate beste zerbaitera, autogestio ekonomikoa edo, ez, bai, bere kabuz, autonomoak izango zen hitza, ez, bere kabuz, gidatzen duten horietakoak, ba, herri txikien arteko, ba, konexio horiek, ba, bideratzeko eta errazteko, eta nahiko aurreratuta doaz probak, eta bai, nik uste dut, Bai. gertatu egingo dela. Ni ez dakit fiatuko nintzen, eh? Ja, bueno. Bueno. Beste kontu bada, Goiurik nahiago duen fiatu hortaz edo bere buruaz. Ba, hori da. Eta zuek? Barkatu, Askoz ni fio naiz oso, zutaz, Oh. eta Claro, ukitu egingo naiz. Ni fiatuko nintzen, eh. Hombre, eta, barkatu, eta gidatu Hemendik alegia edo. gehien gidatu duzun, ez dakit pertsona zeinarekin gehien gidatu duzun, ez dakit esaldi oso ondo nola egituratu, Goiurik gehien gidatu duen pertsona, zure autoeskolako irakaslea eta gero, Koldo, muxu bat hemendik. behin karneta aterata, Goiurik gehiago gidatu du nirekin, beste inorrekin baino. Ah, bai? Bai. Ez, are gehiago esango dizut. Bakarrik nirekin. Soilik gidatu dut Iñigorekin. Bai, bai. egitan. Bai, azterketa egunetik soilik Hala. gidatu dut Iñigorekin. Baina zenbatetan. Behin. Ni berdin hau, eh? Eta zenbagarren aldi Entzuleak uler dezan, gero hasten garenean hemen gu, ikamikaka eta bata besteari hemen erdi gorrotoka eta bai, gorroto pixka bat, bai, baina amodi asko ere bai. Bai, Denetatik daukagu, bai. Balantza ban behau. Bai, Bai, hori da. balantza, bai, gurea da balantza bat oso dantzaria. Egon daitekeela gora, beheran, bim, bam, bum, bam, bam, bim, bam. Ba, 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 zaunka batzuk, gero besarkada pare bat, hole biltzen gara. Oso ondo. Goiuri, Nola ba? zu zenbagarren aldi atera zenun ba? Kotxeko karneta. Teorikoa lehenengoan eta praktikoa hirugarrengoan. Bueno, ez dagoen gaizki. Ez dagoen gaizki, ez dagoen gaizki. Ez, Eta espero, ondo okerrago espero nuen. gidatzen du. Ba, eske, Baino- gauza ez dala zenbat... Ohitura. Osea, Da, ohitura Bai. eta Bai. konfiantza. Zuk ere esan duzu egoera berean zaudela? Bai. Antzeko egoeran. Ez zait gustatzen. Uste bi aldiz, hiru atera nunean eta ya está. eta behartu da, eh? Bai, ama. Bai. Jo, ba, hori egia da, gero eta ama asko hautsita gutxiago zelako. hartu. Puf. Hori egia da. Bai, ba, hori begira, egia gaur bertan atera du, ez dakit ETBk zeinek egin duen ikerketa, baina gero eta emakume gidari gehiago dagola Hego Euskal Herrian, gizonena halako bi baino gehiago hazi da kopurua azken hamarkadan. Hemen ere, bueno, uste dut, genero arrakala argia zela eta etxe askotan, ba, edo familia askotan, ez, senarrak gidatu eta emazteak, umea zaindu edo dena delakoa. Eta aldatzen ari da, pila bat, igo egin da, gida baimena atera duten emakumeen kopurua, gaur bertan atera, irakurri ditut, datu hauek, eta aizu, ba ni pozten naiz, eta egia da nik gida baimena eduki badudala, baina ez dudala gidatzen, eta bai, hasi behar dudala, ze, bueno, egia esan, pena ematen dit batzuetan, Ondo moldatzen naiz garraio publikoan, eh? Oso ondo moldatzen naiz, eta hori ere esan behar dugu, ez dut hemen egin nahi aldarrikapen bat kotxearena. Ze uste dut batzuetan gehiegi erabiltzen dela kotxea, eta herri askotan kotxe gehiegi daudela. Aurrekoan irakurri nituen baita hemen gure herriko datuak, eta biztanle kopurua eta kotxe kopurua alderatzen dituzu, eta izugarria da zenbat kotxe dauden, ez? Eta orduan, aprobetxatu nahi dut garraio publikoaren aldeko aldarria egiteko, baina egia da askotan pena ematen didala, agian garraio publikoz erraz iristeko ez dauden planak interesatzen zaizkidala, eta ezin dudala joan, ez? Agian ez dakit, ostiral gau batean Orexako ostatuan antolatzen dituzten, ostiral kulturalak. Garraio publikoz iristeko pixka bat, larri, eta orduan bai, faltan botatzen dudala batzutan gaitasuna, bilatzeko gaitasuna. Gure piragua planetik nik esan nahi dut MVP Noa izan zela nere ustez. Bai, ikusi nun Noa, potentzial ikaragarriarekin. Bai, egin behar dugu beste planen bat, eta bai, Eskerrik asko. Bai, MVP, MVP. Nik esan nun, itsasoekin zer ikusi daukaten, kirol guztiek. Ondo ematen zaizkizula. Ez, ondo ez, ondo ez. Igeria, surfa, Ondo ez, baino asko disfrutatzen ditut egia esan. Asko disfrutatzen, ondo, bueno. Ederki ibili ginen, bai. Ea, reel hori ze, uste dut Imanolek atzo prestatu zuela, baina ez dugula ikusi. No, hain ikusiko dugu. Prest dago. Ikusiko. Eh? Bai, Nik esan ikusi dut. Prest dago, ezta? Bai. Ederra da, txukun dago. Lehenengo 10 segundak ikusi ditut. Jo, hau Bueno, dago, hau dago. askoz gehiago ez du erango, ez? Ez, baina, bueno, 25, 30, ez? Bai, reel edo storytxo bat da, bai, Bai. gauzatxo bat. Gero ikusiko dugu. Nahiko lan nuen nik entzuleok, bigarren kafearen, familia handi hau bizirik, mantentzen, grabatzen ibiltzeko. Ba, pixkat, pilatu zaizkidan lanak. Goiuri, zein da zure maite duta? Bueno, nere maite duta da tontakeri bat, baina ez dut zuekin elkarbanatu eta gauza bat esango dizuet, oso azalekoa da, baina bizitza aldatu dit hoberako. Kontua da, YouTube plataformak, bideoen plataforma honek, lehen zu mugikorrean bideo bat ikusten ari bazina, ezin zenuen bideoa, horrela agian txikian eduki eta bitartean, WhatsAppeatu edo ez dakit ondo ulertzen zaidat, Bai, esaten behin dudana. Behin, bideoa ikusten ari Miniatura esaten zaiona, bai, hori da. Bai. Bideoa ikusten ari bazina, egon behar zenuen, osea, pantailan bideoa eta kito. Ezin zenuen, bigarren mailan beste aplikazio bat eduki edo dana dalakoa. Hori egin zitekeen soilik ordaintzen baldin bazenun premium bertsioa. Eta nik ez nuen ordaindu nahi, egia da, ja, pixkanaka hasten zarela eta ia konturatu gabe gero hilabetero suskripzio, pila bat, pilatzen direla, ez? Eta nik ez nuen ordaindu nahi. Ba, ez dakit zer gertatu zen? Ba, lehengo astean erabaki zuela YouTube, duela 2 aste edo, YouTubek erabaki du, begira, ba, listo. Egia da zuen eskaria jendearen, ba, jendeak urteak zeramatzala eskatzen, aizo, bideoa horrela miniaturan jartzea edo bigarren planoan jarri ahal izatea, ordaindu gabe, eta jarri egin dute. Eta ez dut, esan dizuet azaleko dela, tontakeria bat dela, Baina, gustatzen zait, eta orduan horrela bideo bat jarri dezaket, edo abesti bat, edo dana dalakoa, eta bitartean, ba, WhatsAppean egon, edo bitartean, ez dakit, idazteko aplikazio irekita edukita zerbait, apunteak hartzen egon, edo dana dalakoa. Hori Ez ba, gertatzen tontaria da. irudutuko zaizu, ba, neri oso baliagarria zait, ze beti Bai. Eta bai, kotxe arazo bera musika jartzeko bai. Bai, balio. baita. Claro. Playlist luze bat Bai. jarri, Hori da, eta mapsa. Eta mapsa jarri, hori da, Claro, egia ze da, lehen bai. gero beti Bai. hitzari, bai. Hori gertatzen da, lehen uste dut ez zara gertatzen audioekin, WhatsAppeko audioak lehen uste dut ateratzen Hori ere bai, baita ere, Eta bai. hoi baita niri iruditzen zait super baliagarria egia esan. Bai. Hau berria da, bai. Bai. Ba, bideoa jartzen duzu, eta orain ja hor egon daiteke bideoa, eta Jarrai zu dezakezu egon beste gauza daitezke beste aplikazio Eta batean. Bai, Hor Instagramen sartuta bi audiok nahastu iteia, Bai, edo uste baietz. Bi audiok nahastu egiten dira, ez bat isildu Claro, bi bideo ezin dituzu. Ja. Batzutan bai, eh? Batzutan WhatsApp bai. audioak eta Instagramak Bai. batera Ah, ba, uste dut ibiltzen dira. YouTube isildu egiten dela eta edo Instagram, bai. Bale, bale. Hey, now all you've got to do is call. Lord, I'll be there, yes I will. Ba, nik badut maite dut eza. Oh. Ez dut maite jende sobera negatiboa. Bai, eta baditut inguruan. Eta boikota. Boikota Bai. eta madarikazio bat, eta bai. Listo, listo, James Taylor isildu zaigu. Bueno, abestia bukatu zaio James Taylorri. Eh? Bueno, ba, bai, bada jende, bai, sobera negatiboa. Eta uste dut ez direla konturatzen ze kalte egiten dieten euren buruari, baina ze kalte egiten diguten, Dioten, bai. edo diguten besteoi ere, ez? Eta ulertzen dut, entzuleok, hau ez da Mister Wonderfulianoa den planteamendu bat, ulertzen dut norbait egon daitekela gaizki, egon daitekela ezkor, egon daitekela iluntasunean, egon daitekela momentu txar batean. Bada jende bat, baduena joera bat performaziorako ere, dena puntuz ateratzeko, pixkat negatibotasunaren hiperbolean aritzeko, eta hor eroso sentitzeko txerria lokatzetan nola. Eta oso oso nekagarria egiten zait. Ze atzo bertan hiru pertsonekin sentitu nuen arazoak ez zeuden lekuetan arazoak eraikitzen ari zirela. Eta ez, hau ez da, inork eduki dezake tentazioa hemen, ez, esko osasun mentala, ez, barkatu. Hau da, joera bat hartu duzuna eta irauli behar dena. Zure ondoko herriko banku bati tornillo bat falta baldin bazaio eta zuk uste baduzu, jo, eske, pentsa, herri hortako udalak ez du banku horren torlojua konpondu, eta naukazu ordu laurden bat horrekin bueltaka, barkatu, naukazu bi arazo. Bat, loak kentzen dizula, loak kendu behar ez dizun zerbaitek, eta beste ari zarela niri 15 minutu hauek izorratzen. <laughs> Garrantzitsuena agian, ez? Eta Naiz ni. Eta afaltzeko geratu gara. Problema oso ondo, nahi ez molestatu. Hombre, a ber, benetan arazo bat da, konpon dezakegu, zerbait egin behar dugu, garrantzitsua da, ez da, ez da, ez da, ez dauka, ez hanka ez buruzu kakapuska horrekin egotea tematuta. Baina gaur da kakapuska hori da bihar beste bat. Ja, amorrua daukazu hor, eh? Eta, bai, ari da, ez, ari da. Ja. Eta dago horrelako jende dexente. Batzuk baditut inguruan gainera, eta, ba, bueno, nik erabaki dut moztea. Moztea, ya está. Ondo. Listo. Arazo honek ez dik gehiago. Punto. Egualdia zemuz. Ze, claro, aldarrikatzen hasi beharko dugu igogailuko konbertsazioak. <laughs> Ze ba? Bai, ze batzutan, behintzat, igogailuko konbertsazioetan, Atseginak dira. bai, Bai. badago jatortasun bat hor erdian. Eta ez negatibitate hau. Eta honekin Egia da, esango Juri. Erresa dela, bueno, gaizki egon direnek, edo etapa txar bat pasa izan dutenek, niri gertatu zait, erreza dela behin hasten zara kejaka eta behin hasten zara pentsatuz dena gaizki doala, eta oso erreza da bukle horretan sartzea. Hortxe, ba, sator zulo horretan zaude, eta orduan dena da txarra, eta iruditzen zaizu dena da txarra, eta orduan zure iruzkin guztiak dira negatiboak, eta ondokoak nekatu egiten dira, ze energia asko xurgatzen du horrek, eta ez soilik ondokoak nekatu egiten direla, benetan iruditzen zait bakoitzaren, buru osasunerako ere, kaltegarria dela, ba, erabat murgilduta egotea, hau gaizki eta hau ere bai, eta hau ere gaizki, eta gainera euria, eta gainera igogailua izurratu da, eta gainera auto bat pasa da eta zipriztindu egin nau, eta gainera bertan bera geratu da hau, eta gainera hau honek esan dit beste zera, eta horrela, uste dut, hoxe, bai, ezkortasun horrek elikatzen duela, ezkortasuna, eta egiten dela hor gero. Bai. Eta hala ere, berriro diote, ni ez naiz ari <clears throat> hainbeste, nola esan, osasun mental arazo batetik edo depresio batetik igarota dagoen norbaitetaz, eh? Ez naiz hortaz ari, eh? Askoz azalekoago diren egoeretaz ari naiz. <clears throat> Eta hor ere, osasun mentalean, ziurrenik diagnostikatu beharko genuke momentu batean ze egoera ari diren katramilatzen eta hautsi behar diren, baina ez dagokit niri hau nolabait hemen, azaltzea, hortarako daude adituak, baina bueno, hori ere badugu mahai gainean askotan, ematen diogula espazio gehiegi gauza batzuei eta bar, baina ez ari naiz, ozpinduta bizitzeko hautu hori egiten duen jende horretaz. Eta ba, batzutan uste baino askoz sinpleagoa da hori aldatzea. Ez naiz ari depresioan dagoen norbaiti, ai, ez zaite triste egon ez, ez naiz hortaz ari, ez naiz kuñadismotik ari. Ari naiz, hautuetaz. Eta batzutan, konversazio positiboak mahai gainean jartzea bada hautu bat, eta konversazio negatiboetan katramilatzea ere bada hautu bat. Hortaz ari naiz gehiago. Eta, bai, eta badago pixkat, gero, hemendik haratago, gaitzean errekreatzeko joera duen jendea. Eta hor ere pixkat hiperbolikoki gaitza bizitzeko. Eta zabaltzeko ingurura eta sare sozialak askotan tarteko, dramaren narratiba guzti hori, ez? Eta dramaren narratibak, esaten zuen nire lagun zendu berri batek, dramaren narratibak, dramaren narratiba besterik ez dakar. Eta zer sortzen dugun eta non kokatzen garen horrek ere berebiziko garrantzia dauka. Eta askotan uste dut perspektibatik galtzen dugula. Beraz, pixka bat bizitzari baikortasuna eta utzi ozpinkeriak alde batera. Gauzak horrela, goizeko 10:44 ditugu eta aurrera egin beharko dugu. Lehen aldiz berriro podcastaren atal bat elkarbanatu behar dugu gure entzuleekin, eta uste dut gaur entzun dugun Natali Izagirrerekin, Pablo Zurutuzak izandako solasaldia, elkarbanatuko dugula gure entzuleekin. Gainera, bueno, polita iruditzen zait, ez? Prozesu batean, prozesu kreatibo batean aritu dira elkarrekin, eurak, eta prozesu kreatibo hortatik, sorkuntza prozesu hortatik, Pablo Zurutuzak atera du, Natali Izagirreren lehen aldi horien inguruko hausnarketa bat. Nolabait, bueno, esan dezakegu optimizazioa badagoela hemen, <laughs> baina era berean uste dut, polita dela, ez norbaitengana sorkuntza prozesu batean hurbildu eta gero, hari, mami hori ateratzea. Beraz, ondo bat deritzozue, entzuleok, murgilduko gara lehen aldiz, berriro honetan, eta gero zuekin jarraituko dugu noski, baditugulako gauza asko elkarbanatzeko hemen. Bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egun on entzule. Hau lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Artelan bakoitzaren atzean beti dagoelako gazte hasi berri bat. Gaur, Natali Izagirre. Nere erlazioa musikakin, esango nuke, jaio nitzanetik edo behintzat txiki txikitatikan, hasi zala edo izan detela. Txikitako bideok ikuste dituten bakoitzean, beti nao edo abesten, edo instrumentun bat jotzen, bereziki goatzen naiz, daola bideo bat naola lurrian etzan da, eta dago teklatu bat, nere aitak txikitan edo izango zuna, eta hori jotzen, eta gurasoek komentatu ziaten, hainbeste jotzen nula, teklak <laughs> txikitzen bukatu nula, eta bueno, beti on da musika nerekin jaio nitzanetik esango nuke. Eta ze paper zuen musikak zure etxean? Musika beti izan da garrantzitsua nere etxean edo beti egon da presente. Egia da nere gurasoek ez dutela, instrumentuik jotzen edo ez dutela abesten. Amak beti komentatu izan dit izan dala, aukera izan ez zulako baita ere, ez? Beraien etxean, ez zitzaion edo garrantzia eman edo ez zuten aukeraik izan instrumentuik ikasteko, eta orduan, alderdi hori ez zuten inoiz garatu, ez? Baina, beti entzun izan da musika nere etxean, egunero, osea, beti, aitan kotxean baita ere entzun izan deu, osea, artista ugari, osea, beti desberdinak eta musika estilo asko, eta nik uste hortikan bai, asko jan detela, ez, edo, eta bai lagundu itela, musikakiko dakaten maitasun hoi, garatzen. Betidanik izan duzu maitasun hori, baina, bueno, egongo zen momentu bat, hasi zinela serioago hartzen edo, noiz konturatu zinen zuk musikaria izan nahi zenuela? Esango nuke beti jakin izan dutela musikari izan nahi nula, ez? Txikitatik, beti sortu izan ditut nere showak, ez nik esaten nun bezala. Familiko bazkari bat geneukan bakoitzean edo etxean baita ere, beti jartzen nituen zilak, egoten nintzen atxalde osoa entsaiatzen, normalian nere lehengusinakin edo, eta gero hori musika jartzen genuen eta beti hori kontzertuak ematen, ez? Nahiz eta jolas moduan izan, beti gustatu izan zait, eta nik uste dut, eske txiki txikitatik, asmatzen nituen nere kantak. Osea, nere lagunei, galdetuz gero eo, nik uste behaik goatuko ziala, nahi, doinuak edo estribilloak sortzen ditun eozer gauzetako. Jakingo zenuke esaten zein izan zen zure lehenengo kanta edo ez duzu gogoratzen? Ez dakit Goatzeko gai izango nintzaken noiz sortu nun nere lehenengo kanta. Bai, dakatela oroitzapena, jo, ba, txiki txikitan sortu ez, baino bai itzultze genitula edo euskaratze genitula kantak. Eta hau ja, ba, igual LH 3n. Eta hortikan aurrea baita ere, beti zan, ba, bai ingelesezko edo gaztelerazko kantak hartu eta euskaratze genitun, eta bueno, nolabait letra sortu, eta hoi beti, baino nere lehenengo kanta, nik esango nuke, ba, 10-11 urtekin agian badakat bat gordeta, baina nik uste adin hortatik izango zala ja behin gitarra jotzen hasi nintzen garai hortan. Eta orduan zer entzuten zenuen? Ba, nik esango nuke musika estilo ugari, artista ugari entzuten nitula garai hortan, baina bueno, hori beti izan da, ba, nere etxean gertatu izan dana. Osea, guk entzun deu, asko bai Ken Zazpi eta ba, talde euskaldunak, ba, klasikoak, danak, baina baita ere entzute zan, ba, hori irratin jartzen zuten edozein gauza, edo baita ere Caribe Mix, esan nahi, Paulina Rubio, eta osea, guztitatikan, jan det txikitatik, orduan, bai hori Ken Zazpi dakatela buruan, talde bat bezala ba, asko markatu zianan ere gaztaroan, baina bueno, denetatik entzute zan nere etxean. Saio honen helburu nagusia artisten gaztetxo eta umetxo hasi berriarekin konektatzea da, eta gero, ez, ba, itzultzea gaur egungora. Ez zentzu hortan beti saiatzen gara gogorarazten, aber, gogoratzen duzun zure lehenengo kanta, hola, zuk sortu eta bukatu, ez dakit gogoratzen zuen kanta horren izena edo zerbait. Bueno, ba, sortu nun lehenengo kanta zan maitasun kantu bat, eta nik uste dut nere gaztaroan sortutako kanta denak ziala maitasun kantuak. Gero, helduagoen itzanean hasi zitzaidan kostatzen maitasunan inguruan idaztia. Baino txikitan beti izan, hori erabiltzen nun gaia, eta nik uste dut zala, ba hori, bi lagunei, gustatzen zitzaigula mutil berdina, eta sortu nun kantu hau, ba, bien artean abesteko. Holako zerbait, baina ez gai, gehiago gogoratzeko egia esan. Horrelakotan zaila izaten da, baina posible da agian noizbait guk kantu hori entzutea? Ez dut uste kantu hau inoiz, argia ateako danikan edo kaleratuko etenikan, ze egia esan da, ba, txikitan idatzitako kantu bat, ez? Egia da oain, hau burura etorri zaitela, gustatuko litzaidakela kantu hori aurkitzea eta entzutea edo jotzea, ze badakit grabatuta dakatela grabadoran baten edo, baino argia ez du ikusiko inoiz. Bueno, behin lehen urte horien errepasoa eginda, gaur egunera itzultzea tokatzen da. Eta, bueno, zure gaur egungo musikari ibilbidearen inguruan galdetzeko asmoa daukat. Azken batean, urteak dira zure musikari ibilbidea hasi zenuela. Duela ja urte batzuk pasa dira, Garena diskoa eskuartean zenuela ibilbideari hasiera eman zenionetik. Eta egia esan, nik behintzat oroitzen dut, harrera oso ona izan zuela lan horrek. Ez dakit zuk nola gogoratzen dituzun lehen urte horiek. Bai, hola, profesionalki nere musikako ibilbidea hasi zan 2019ko martxoan uste dut, Garena kaleratu zala, ondo, oroitzen badet behintzat, badakit prozesu osoa hasi zala 2017an, eta gero, 2019an atea zan. Eta bueno, garai guzti hau, bai gogoratzetela, ba, maitasun askokin, oroitzapen polita ditu garai hartakoak, lan handia izan zan, baina jo, izugarrizko, ilusioakin, eta energiakin eta gogoakin gogoratzen dut, garai hura, niretzako izan zan, ba, amets bat errealitate bihurtzea bezala, ez? Txikitatik beti amesten, ez, ba, kantua kaleratu edo disko bat ateratze horrekin, eta nolabait izan zan, ba, hori, amets hori errealitate bihurtzea. Egia da, gero hortikan ikasi nula, aldi berian ze zaila dan musikaren, mundua, ba hori, lan asko dala bai, kontzertuak lortzeko, promo egunak, bueno, hoi dana lan handia izan zan, baina gogoratzen dut hori oso oroitzapen polita bezala, eta ba, amets bat errealitate bihurtu izan banu bezala, ez? Eta beti gordeko ditu nere bihotzean, ba, maitasun askokin. Nolakoa izan zen Nataliren hasiera talde bezala? Nolakoa da talde bat sortzea? Ba, talde honen hasiera izan zan, nahiko nik uste modu naturalian atera zan zerbait. Ni 2017ko udan bueltatu nintzen Estatu Batutatik, eta hori ba, Isak eta biok elkartzen hasi ginen, ba, kantuk iteko. Gehien ba, bueno, biok genekalako gogoa pixkat, ba, zerbait berri egiteko, eta bueno, pues, Isak izan zan, ba, nere gaztaroko gitarrako irakaslea, eta bueno, ba, elkartu ginen, eta nik, oroitzen dut behintzat, lehenengo entsaioa ja izan zala, nolabait borradore bat edo Our Song, ba, diskako uste bigarren kantua zanan, ba hori, lehenengo pusketak atera zian. Hoita gero izan zan, iparrorratzik gabe, eta gero jarraitu genuen beste kantak pixkanaka sortzen, ez? Izan zan prozesu bat, ba, bueno, elkartze ginena nik uste dut astean behin edo, eta ba, bata besteai bialtze genizkion gure ideiak, edo elkartzean erakuste ginen, pues, bata besteak, zezkan ideia horiek, eta jute ginen kantuak osatzen. Gero, Cubasen, grabatze genituen, eta ja ikusi genunean 9 kanta genezkala, ba, esan genuen, bueno, ba, talde bat, sortu beharko deu, eta kantu hauek grabatu. Eta, ba, hasi ginen pixka bat ingurun behiratzen, ea zeinekin elkartu gintezkeen, ze musikari ezagutze genitun. Isaki, oker ez banao izan zan Josu Erviti, ba hori, gomendatu ziola, Olaia Intziarte, ba gure, ba, pianista edo teklatu jolea izateko, jarri ginen kontaktuan, Olaiakin bildu ginen hirurok, joz, eske oso polita izan zan, eta garai hau daukat gordeta maitasun askokin. Gero baita ere elkartu ginen Gorka Mendizabalekin, eta gehien kosta zitzaiguna izan zan, baxu jole bat, bilatzea, baina bueno, azkenean Facebook bitartez baten batek gomendatuta aurkitu genuen, Andres Insua, eta baiezkoa eman zigun, eta bueno, pues hola hasi zian, gure lehenengo entsaioak. Taldea martxan jarri, diskoa egin, prozesu luzea pasa, promoa, aipatutako guztia, kontzertuak, eta hortik urte batzuetara berriro itzuli zinen Estatu Batuetara. Urte batzuk izan dira bertan egon zarenetik, eta orain berriz bueltan zaude, beti zaude han eta hemen, ez, joan etorrian, baina galdetu nahi nizun, musikaz ari garenean, alor musikaletik begiratuta, ea izan ahal duzun aukerarik han zaudenetan, musika giroan barneratzeko edo bertako giroan sartzeko. Bai, egia da, ba, Estatu Batutan bizitzeak eman ditela aukera bertako musika giroa ezagutzeko, ba, pertsonalki ez nahi izango nukeen bezain beste, ze, jo, beti libre egongo banintz eta denbora hartuko banu, Austinen behintzat orain azken 2 urte hauetan Austinen, bizitzeko aukera izan detela, beti dago, zuzeneko musika. Beti aurkitu dezakezu tabernan bat zuzeneko musika jotzen ari diana, eta hori dana, ba, nahi bezain beste ez dut esperimentatu, baina bueno, badakizu nola dan eguneroko errutinan sartze zeala eta ez dezula ez ere denbora hartzen gero, ba, nahi dituzun gauzak egiteko, baina bueno, bai zeharka ere, ba, guzti hori, bizitu izan detela, azken 2 urte hauetan asko entzun dut countrya, bai, irratin, bai kalian, eta asko gustatzen zaiten estilo bat da, eta bestela horren aurretik ere nik beti entzun izan dut Estatu Batuetako musika, ba, 14, 15 urteetatik hasita edo, ba, YouTubeen bitartez beti jartzen nintzen entzuten bertako jendea, coverrak, beraien kantatzeko modua, garai hartan deskubritu nun baita ere Tori Kelly artista, izan dala nere erreferentetako bat, gehien bat R&B musika, ba hori lantzen duna, eta bueno, nik uste dut, ezagutzeko aukera izan dutela, lehenengo pertsonan, baina bueno, lehenago ere ba, ja ezagutzen nula zertxobait. Eta zer ikasi duzu bertako ikuspegitik? Bertako ikuspegitik nik uste bi gauza ikasi dutela gehien bat. Bata eta nei inbidia asko ematen ditena da, ze gaitasun dakaten, inprobisatzeko, jam sessionak egiteko, jende ezberdinakin elkartu eta momentuan benga, sortuko deu eta gainera, bueno, eske musikari oso onak daude <laughs> bertan hemen ere bai. Baina, bueno, bakate gaitasun hori, ba, nolabait lotxa gabe edo, akatsak egiteko beldur hori gabe, agian baita ere beraien instrumentua oso ondo ezagutzen dutelako noski, ba hori, momentuan sortzeko eta momentuan inprobisatzeko. Hoi da zerbait nei inbidia asko ematen ditena, ze ni ez naiz gai <laughs> hori egiteko, ahotsakin igual bai, baina instrumentuekin ez daukat hainbesteko soltura, eta hori bada gauza bat, ba, asko gustatzen zaitena, eta gero bestalde baita ere dakaten diziplina. Esan nahi, bueno, bakizue nola dan Estatu Batuak, danak oso konpetitiboak dira, denak izan behar du onenak, onena ez bazea, ba ez zea iritsiko ezerta, eta bueno, pixkat mentalidade toksiko hori dakate, baina aldi berean bai diala oso disiplinatuak. Orduan txikitatik hasteia, bai eskolan ba, instrumentu bat ikasten, eta bai eramaten dutela ba, instrumentu horren ikasketak oso modu serioan. Eta gero ba, iristen dira maila batean nun ba, ahalbideratzen nahi dutena egitea. Alegia, bai inprobisatu, edozein estilo jo, eta ba, bueno, horrek bai ematen dit inbri pixkat. Lehen ere aipatu duzu, countrya entzuten ibili zarela azken aldian, azken bi urteetan. Imaginatzen dut ere gauza gehiago entzun dituzula, baina azken batean, bueno, nahiz eta ez den horren urruneko kultura bat, ba beste kultura baten sartzeak beti eramaten ditu horrelako aldaketatxoak. Eta ziur nago, bueno, orain kantu berri batzuk aurkezten ari zaren honetan, orain hitz egingo dugu horren inguruan, baina, bueno, kantu hauei zer eman dio, ez? Bueno, Estatu Batuetan bizitzeak zer dute kantu hauek bertatik? Esango nuke Estatu Batuek eman diaten hori edo nere kantuei eman dien hori dala, ba inspirazioa edo idazteko aitzakia. Nik uste dut etxetik urrun egote horrek edo herriminak beak, ba, emate digula aitzaki bat idazteko, ez? Eta ni behintzat, ba, bertan bizitzen egon naizen bi alditan gertatu zaiten zerbait da. Lehenengo aldi hartan, bai nik uste lagundu ziala etxetik urrun egote horrek edo Estatu Batuetan bizitze horrek, ba, argi ikustea nik musikari izan nahi nula, eta hor hasi nintzen, ba, jotzen, ba, gehiago edo nere kantak sortzen edo pixkat gehiago esperimentatzen, eta hortik etorri nintzen indarrakin eta inspirazio horrekin, ez, ba, kantuak sortzeko eta Garena lehenengo disko hortan, ba, juntzean kantu horiek iteko. Eta bigarren aldi hontan ere berdina izan da, esan nahi dut, etxetikan urruti ote horrek, ez dakit zergatik sortu zun berriz ere, ba, neregan indar hori edo inspirazio hori kantak sortzeko. Orduan, ba, noski guzti hori presente dagoela nere kantetan. Bueno, aipatzen ari gara, ez? Orain kantu sorta berri batekin zatoz, berriro. Eta, bueno, asko dira ja, azken aldian argitaratu dituzun aurrerapen kantuak. Kantu eta bideoklipak gainera oso ederrak eta oso landutakoak. Zer moduzkoa izaten ari da harrera edo itzulera? Egia esan, ba, itzulera hau bai ari dela izaten pixkat arraroa. Modu desberdin batian bizi izan detela edo bizitzen ari naizela. Gehien bat, ba, kantuak kaleratu dituten momentuan, eneolako Euskal Herrin. Neon Estatu Batutan eta initzan kantuak kaleratzen, ba, euskeraz ez, eta Euskal Herriko jendeak entzungo zituen kantuak, baino hemen ez egote horrek, bai nolabait urrundu nauela, ez dakit, esperientzia horretatik edo ez dakit ondo azaltzen ari naizen. Ez, izan da, ba hori, nik kantuak ateratzen nituen eta ilusio hori sentitzen nun, baino bai ez dutela eduki adibidez, lehenago izan nun bezala, ba nere ingurukoen feedbacka, ba hori, pertsonan edo batean entzuteko aukera, edo Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ba, entzuleok arazo tekniko bat dugu, Natali Izagirreren, lehen aldiz berriro entzuten amaitzeko, baina saiatuko gara lehenbailehen, berreskuratzen, eta zuekin, bueno, ba, solasaldi honen amaiera hori berreskuratzen, baina tira, interesgarria da, atzerrian egon eta honuntza sortu, bueno, hor sortzen diren, paradoxa horiek ere, ba, benetan, interesgarria egin zaizkigu, eta esandakoa, saiatuko gara gaur bertan ez bada, ba, datozen, egun hauetan, berreskuratzen, ba, azken zatitxo hori. Basoan zuhaitzak enborren siluetak lurrean guritzala emateko. Izarrak ortzian, ilargi betea distiran, maitasun gauak apaintzeko. Dena gizakiaren zerbitzu. Entzuleo goizeko 11:04, esan da bezala, eh? Ba, hortxe geratuko zaigu pendiente Natal Izagirreren lehen aldiz berriro horren amaiera berreskuratzea, baina Noa Gaztañaga Oiarbide ere gurekin bueltan dugu, eta oso ondo dijoakion gai bat dakar gurera. Jo. Bai, bueno, aipatu dugun bezala, Euskaltzaindiak ehunka hitz berri gehitu ditu hiztegira azken egun honetan, eta batzuk oso ezagunak dira, baina beste batzuk berriz, seguruenik lehen aldiz entzungo dituzue. Hain zuzen, akademiak eguneratu du azken 6 hilabetetan 592 forma berri jaso ditu hiztegian, 427 sarrera eta 165 azpisarrera. Gaur egun, orduan, eguneraketa hauekin, Euskaltzaindiaren hiztegian daude 49.246 forma guztira daude. Eta, bueno, eta 78.181 adiera. Orduan, nik pentsatu dut, jarriko dizuet zuei proban, eta gai, hitzak esango dizkizuet, ea asmatzen dituzuen. Uepa. Lehenengo hauek, batzuk aukerakin daude, eta gero ja galdetuko dizkizuet, batzuk aukera gabe. Eta ea zuen ustez, Ados, zer esan nahi ados. duten, ezta. A ber, nahiko erresa dira lehenengoak, eh? Gero ja pixka bat. Ados. Goazen ba, goazen ba. Hasiko gara errexenetik eta gero zailagoa. Jo, ama. Nik uste baietz. Bale, a ber, goazen, goazen, goazen. Osea, Saiatu bai, ingo nik esango, bueno, lehenengo, A, B, C ekin izango ja, eta gero ja erantzun. Laguntzarik gabe. Oi. Ados. Ai, ai, lehenengo hitza da, gatz bako. Gatz bako. Gatzik gabekoa. Eta zein behar dugu? A, B, C ez duzu esan? Baina eske ja. Ah. Ai, barkatu, barkatu, bai, erantzun egin dut. Bai, baina gatz bako zozoa. Bai. Alegia, Esan behar dut, guk gaztelerazko soso erabiltzen dugu hegoaldean behintzat, hau soso dago edo, ez? Eño gatzik gabe, igual ogia. Ah, ja, gatz bako. Ez? Ogia. Saltzen duzunean, saltzen dut. Ah, gatz bakoa dela esateko. Bai, ez? Gatzik gabekoa Hau da, dela. literalki, ez bakarrik, Ja, bai. izaera, Bere ez, ez? ezaugarria. Izan daiteke. Ogi txuria Ez dakit, edo. agian okintegian horrela jartzen dute. Bai. Zibor. Barkatu? Dala, zibor dala. Zibor. Robota, gizakia makina ezaugarri batzukin, osea, gizakia eta makina barkatu ezaugarri dituen izakia, edo bideojokoa. Bai, zibor bat. Ziborg. Ziborg bat. Cyborg. Cyborg. Euskaraz Cyborg. G darama bukaeran. Euskaltzaindiak Bai. G-rekin onartu du. Ziborg. Ziborg bat. Hori da, Hori, bigarren aukera. aukera. Dragoi bolarekin hezi ginenok ja orduan ziborgak ez ziren. Hori da bigarren aukera dela. Nik esango nuke ere, bai. Gizaki bat, baino elementu robotikoak dituena, Bai. ez? Bai, dator ingelesezko, Ziborg hitza. ziborrekin, hoi da. Bai, bai. Gizaki bat, bai, zati robotikoekin edo. Hoi da. Bai. Gero, sueztitu. Sueztitu. Bai. Ai. Ez dizkizut esango erantzunak, osea, aukerak barkatu. Ah, bale. Jarraituz, baino Ez dituz esango. Ez. Sueztitu, ez daukat ideiarik ere ez. Jo, nik hau entzun dut eta norbaitek nire inguruan erabiltzen du. Bai, ah, nere inguruan ezer ez. Sueztitu, neri etortzen zait sua eta eztia, eta Bai, de repente Grill. etorri zait Goxatu. krema katalana burura. Bai. Ah. Sueztitua da. Ez dakit zer Baina, den. ah, ez, esan du aditza, ez? Sueztitu. Sueztitu. Hau jakingo du. Ez, ez behatu, Iñigo. Ez, ez. Goxatutik da, ez dakit zer da, ez dakit. Bai, listo. Hau nik ikusi dut, ja. Sueztitu. Baina ni nahi dut esatea ze uste zuen dala. Bale, ba, nik pentsa, sueztitu dela, karamelizatu. Karameliza. Oso gertu zaude. Bai, nik goxatu datorkit. Karamelizar esango nuke. Pixkat, Ez, baina noak izan behar digu. Nik hola keinu egin den lehen, honek Ez pista bat eman badizue, bai. Hau zer da, hau da Ez dakit, bai, buelta eta buelta. Esan nahi duzu esatea? Bai. Ez, kiskali. Bueno, Ah. sueztitu da tipula jartzen duzunean potxatzen. Potxatzen? Bai. Baina ez duzu kiskaltzen. Bueno, hola itzuli Bueno, dute, baina... Arin erre edo kiskali. Arin erre. Bai. Igual, Ah, sueztitu. Bai, bai. Bueno, orduan, Potxatu izango litzateke, eh? Bai, bai. Begira, polita Hau ez, Lander potxatu Garrok esaten dut inoiz asko, baino- ekarri duelako gaia nik hitz hau bilatua nuen. Alegia, nola esaten genuen jator edo ondo, Claro, rehogatu, euskaraz eta topatu nuen, baina orain nintzen konturatzen. Eta pentsa nere buruan etorri da gehiago, bai, krema katalanaren alegia. Hori da. Nik egin Pixkat entzun ere. konfitatu bezala edo gainekoa erre edo, Hori da. baino bai, da tipula sueztitu da, tipula jarri zu bajuan eta Potxatu, bai. potxatzen utzi, bai. Ze ona. Sueztitzen. Gustatzen zait hitza. Bai, ni Ze zer egiten du, kontua da, zuk su epelean jartzen duzunean tipula, bere azukreak ateratzen dira. Bai, Orduan, suak eztitzen du tipula, bai. Indiok argi idatzi du, ni oraintxe ari naiz hori egiten, su eztitzen. Jo, egon behar du usain bat oraintxe, egon behar du usain batek Indiokerren sukaldean. Ze ona. Ze Indioker sukaldari fina da, noiz dator Indioker bide batez? 23an. Ados, ados. Ez dakit asteko ze egun den 23. Aste, artea. Oso ondo. Bale, Noa, gehiago? Bai, onkeria. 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 Ba, borondate onez egiten duzun zerbait, ez? Zintzotasun edo Hoi da. Astakeriaren kontrakoa, ez? Jartzeu gehiegizko ontasuna. Ah, gehiegizkoa, eh? Gehiegizkoa, bai. Gehiegizkoa. Bai. Bale, santu jale. Santu jale. Festazale. Santu jale. Santu jale, santua jaten dituena. Baina zein Ah, jale, nik zale. Ez, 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 ez. Santu jale, santuak jan, ze izan daiteke hori? Santuak jan. Gaztelaniaz, santuak jantzi, vestir santos hori da soltero, ez? Edo holako zerbait. Ez, ez. Aukerak eman, aukerak baditugu hemen. Ez noa ondo. Aukerak baditugu hemen. Santu jale. Osea, bai daukaz, zerikusia santuakin, osea, baino ez jateakin. Ah! Santu jale. Zu haize lotzen janaria. Bai, bale, ez. Egun santuetako Santu zeo ze izan. jale. Ez, ez dakit. Egun santuetan ez. Egiten dut. Bueno, nahi zu aukera batzu daude, ez Bai, bota. dizkizuet. Erromeria zale amorratua, erlijio zalea edo monjea. Buah, niretzako erromeri zalea. Gaur San Mieletan, bihar, San Pedrotan dantzan, etzi, bai, Santu jale hutsa. Bueno, ba, oso ondo. Santanak hor dizin, eta Gorka Sant Esteban santu jalea da. Hutsa. Bai. Egoten da. Ez, ez, ez da, oi, ez du esan nahi, barkatu. Ez dago esan nahi, oh, Ez, niretzako oso polita da, eh. Horrela erabiltzea polita litzake, baina ez da oso Bai, erlijio zalea da erlijio zalea, norbait. Bai. Hau da, adibidez esan genezake duela gutxi Madriden bildu direnak aita santuari harrera egiteko santu jaleak Bueno, direla. hor zegon Bad Bunny ikustera joan eta pixkat morboari segika ibili zan asko ere bai, eh? Nik ikusi nun jende asko esan nula ze, baina benetan jende hau jun da, aita santua ikustera nere ezagun hauek edo, eta gero ikusi nituen Bad Bunny ikusten da esan nuen, bueno, ja, hemen, eskaintza mauka harrapatu dute bi bider bat. Bai, santu jaleak, ados. Vale, Jarraitu. erantzunkidetasuna. Hori da, ardura elkarbanatua, ez? Horrelako zerbait. Bai, ardura kolektiboa edo, ez? Bai, egia daudela hitz batzuk, ja, Zentzu zentzu gehiago daukatela, Bai, bere horretan zentzu daukatela, bai. Eta Bide, adibidez, hau arraro egiten zait, oraino sartu dutela hiztegian, eta ez zegoela aurretik. Bai, nei baita, bai. Bai. Irakurri eta ni baita Eta aldiz, bitxia egiten zait, santu jalearena, ba, ez dakit, Sartu izana. sartu izana, adibidez, ziborg, ez? Hau da, robotikarekin zerikusia du, robotika bada zerbait modernoa, eta orduan sartu dute orain arte ez genuelako erabiltzen. Bai. Orain, fededunak eta kopurua behera doanean, santuekin lotura duen hitz bat txertatzea hiztegian hori egiten zait bitxiagoa. Baina agian horregatik, agian gutxiago daudelako. Zibor hitza Aspaldikoa da, bai, euskal itzulpengintzan erabiltzen da, ba, 1988, 89. urtetik, bai. Ja. Dragoi Bola iritsi zen oso oso txiki nintzela euskal telebistara eta ja bazegoen zibor kontzeptua, Bai, bai. uste nau gaina ingelesezko, etorritako pilo bat hitz daudela, adibidez meme baita, botox, bai, bera baita daude. Bueno, beste bat galdetuko dizuet. Ajo arriero, barkatu. Bueno, ajo arriero Hori da, bai, hori errezeta bat, Errezeta bakaioa egiteko modu bat, bai. Bai, Eta hori ez zegoen orain arte sartua? Ez, ni baita, ez. Bueno, eske oso gaztelaniaz Gaztelaniaz. Bai, erabat. Ajo arriero da Bai. gaztelaniaz. Baina asko erabiltzen da, esan nahi dut, orain sartu eta lehenago sartu ez izana ere, ez dakit. Bestela nola esaten duzue zuek ajo arrieroa? Nik beti esan dut ajo arrieroa. Nik Nik ere, bai, ajo arriero, bai, ez dago. Horregatik ez zegoen beste izendatzeko modu. Bai, orain arte. Gainera, bueno, norbait iparraldetik entzuten gaituztenek, Bai. igual ikusiko zuten hegoaldean inoiz bakailu ajo arrieroa, Bai. horrela itzulita, ez? Ajo da batxuria, baratxuria, ez dakite, iparralden beste moduren batera deitzen dioten baratxuriari. Berakatza Bizkaian, Berakatza, bai. ez? Bizkaieran esango nuke. Baina, eta arriero, gaztelerazko arriero da, ba, nolabait, gauzak garraiatzen dituen pertsona edo. Orduan, ez dakit batxuri eta gauzak barreiatzen dituen pertsonen arteko joku horretan, Ja, baten hola bakailuaren errezeta hori, merkantzia garraioan norbaitek baratxuriak ekarri edo zerbait ekarri eta hasi zelako, edo nondi datorren hitzaren logika, baina gaztelerazko bi hitz horien, juntaizua da, bai. Honako hau, nik entzun nun lehenengo aldiz, Truke egin nunen Euskal Iparraldeko ikastola batekin, asko esatez dutela, bueno, agian badakizue zer den, gibel egin. Gibel egin. Atze, buelta. Gibel, bai, buelta, atzera buelta egin. Baina zer dantza egiterakoan? Ez dakit. Ah, hori, ez. Holako zerbait da? Da gorputzeko ez. Ez du jartzen zehazki zer dan, baina jartzeu dala atzera egitea. Nik adibidez banekin noiz zertza, baina egia jende askok igual ez duela ezagutzen, gehiago erabiltzen delako. Eta Ipar Euskal Herrin barkatu. Bai. Gero, dago, mahaipetik txistu. Mahaipetik txistu. Barkatu, hemen entzule batek idatzi digula, gibel eginekin ari zineten. Bai. Bai. Eta gibel egin esan dugu dela, bizkarra eman. Bai. Atzera egin jartzeu Ah, dela. atzera egin. Atzera egin. Bai. Bai. Bueno, iparralden gibela asko erabiltzen dute, bai. Gibela. Ados, ados. Mahaipetik txistu. Ai, ez dakit, baina kuriosi. Mahaipetik txistu. txistu. Ez izangoa, ez? Ez nik zertzan, eh? Mahaipetik txistu, mahaipetik. Zentzu hauka, zentzu hauka. Esango dizuet daukala? Xuxurlatu? Hola, Ah, mahai... ez. Nolabaiteko zentzu bisuala hauka. Ez que ez dakit nola azaldu. Mahaipetik txistu. Zentzu bisuala dauka. Jo, eske. Ai. Ez da, hola, xirriak egitea, eh? Txaka, txaka, Txirriak egitea da? Ez, Ez, ez. Ah, bueno. Ah, mahaipetik txistu. Baina, Eskupekoa edo. Ez. Ez, ez. Amonak paga ematen zizunean, 8 gramo kokaina pasako balizkizu bezala. Baina zer dago mahaipean? Gure gorputz osoa dago mahaipean. Ez dakigu. Ez, ah, bueno, claro. Ja, barkatu, gaizki orduan, esan dizuet. Osea, zentzu bisuala niretzat dauka, esan nahiak zentzu bisuala dauka, baina ez da literalmente mahai azpian Mahai azpian dagoela egon zerbait. daukea. Bueno, egon liteke, baina ez da, Ui, ama, ez du bueno, zertan. a ber, esan, bota Da, ze. isilean kritikatu. Ah. Nik zentzu bisuala esaten nuen, ze nere ustez, ez? Nolabaiteko zentzu hartu diot esaldiai, baina igual. Mahaipetik txistu, isilean Bueno, bai, kritikatu. bai, gustatzen zait. Bide batez, Ah, Indiokerrek esan digu astearten datorrela kroketa jatera, baina ja de paso galdetu digu ea ze nahiago dugun. Txokolatea, baratxuria edo piperra hutsa. Pimentoia. Piperra hutsa. Piperra hutsa? Ez dakit. Piperra hutsa. Indioker, piperra hutsa aukeratu dugu. Hori da. Bueno, jarraitu dezagun. Mahaipetik txistu izango litzake orduan adibidez, ez dakit. Gaur jende asko joango da, San Mamesera, baino gero Peiori mahaipetik txistu egiten diote. Ez? Baldin bada Bai. Ez da besterik gabe kritikatzea? Ez? Bai. Ah. Hori, baina isilpean, Hoi da, osea, bai, ez, hau, isilpean, ez da aurpegira kritikatzea, esan du da. Jendeak isilpean kritikatzen du, eh? Ah, hori da. Bueno, Ah, Gainera jartzeula dala, Horregatik osea, da mahaipean, isilpean ez? kritikatu edo oztopatu. Orduan, Ah, bueno, ez dakit oso ondo. bestelakoa da, ez? Oztopatu ja beste gauza. Oztopatu, ez dakit Bai, nik beste modu batera ikusten dut, oztopatu izan daiteke oztopoa jarri besterik gabe, eh? Bai. Bale, hemen dago bat, nei, grazia asko egin ditena dala, mokofin. Moko fina, bai. Eta hori, Bai, claro, igual nik ez dakit, ez dakit, baina zuek bai. Ia izi kalekume, gure bai, baino. Eta hori ez zegoen ez zegoen onartuta orain arte. Bai. Ez que berri asko daude. Uste Eta zuk ze esango zenuke, sibarita. Txoen, eh? Ez dakit zer den moko fina. Bai. Baina sibarita erabiliko zenuke. Bai. Bueno, badau, Dotorea, bada ez? Ez. Ez, Dotorea ez. Bueno, esan duzu? mokofina izan daiteke mokofina arroparekiko, baina normalean janariarekiko, ez? Esaten dugu. Gehiago. Bai. Alegia, nik nahiago nuke igual beste pintxo hau edo, mokofina zarazu, bai. Hor aitortu behar daukat, erabiltzetera gehiago erderazko, Sibarita. tikismikis. Ah, tikismikis. Ez que ez da Baina ez da gauza bera, eh? Ez da. Ez da Ze zu, tikismikis da, Ai, hau ez, ai, hau ai, bai. gazta ez zait gustatzen, ai, arrautzak ere ez zaizkit gustatzen, Ah, ai, ez que, Bueno, hau, eta, jateko eta horretarako daukagu beste hitz bat euskeraz, dala mizkina. Mizkina, hori da. Oso hitz ederra dena, Bai. Hori da. eta hizkuntza askotan ez dagoena. Bai. Bai, eta mokofina da, ez nik ardoa soilik balin bada 84ko, Bai, ardo, hau da, bai, Uztakoa. Hori da. Ez nik, Bale, bai. Edo txuleta ez dakit zenbat. Edo bai, niri gustatzen zait txuleta, baino bi hilabete ondua kamaran eta gero, gatza jartzen diot, maldon, kehetua jartzen Eta hori diot ze. ez da tikismikis? Ez. Ez. Ah, bale. Tikismikis da, a ber, Naia, jarri ondo hori, mesedez. Hori da. Hau, pixkat Akatsak ikustea gauza gehiago Bai. Bai, dena gaizki iruditzen zaiona pixka bat, bai, dena horrela, bai. Berez, erderaz erabiltzen da sibarita. Hori da. Bai. Moko fin esateko. Eta Hori da. egia da askotan, euskeraz ere, xibarita nahiko euskaldundutako hitza izan dela, egunen batean akaso euskaltzaindiak onartzen bukatuko duena, Baina bai, mokofin oso hitz polita da. Bai, hain da polita, Baionan badagola jatetxe bat mokofin izena duena. Bai. Ja, gustatu zait baita hitza. Bai. Bale, orain, esango dizkizuet hiru eta esan baiazue horietako bat ez da existitzen, eta beste bi bai daude. Orduan Nahi Alkortak esan du, ez da existitzen da galdetu dio nik zein, eta erantzunkidetasunaz. Claro, hitza bai, ez dana existitzen da Kontzeptua bera. Kontzeptua bera. <laughs> Bale, daude bi hitz, a ber, osea, barkatu, hiru esango dizkizuet, dala, bat, ai, barkatu, eh? Kalapitaka. Bai. Zarrastel edo mugikortzaile. Eta horietako bat onartu du Euskaltzaindiak. Ez, bi Horietako bat badaude, ez dago. esango dizuet gero zein Horietako ze bi. bi onartu Eta bat ez. Mugikortzaile ez. Bai, hori da, Nik uste dut hori. mugikortzaile ez du onartu. Bai. Ez. <laughs> Ez, Ondo ari gara edo ez? onartu edo ondo ari? Ondo esan dizuela, ondo esan dizuela. Orduan beste bi aldia, kalapitaka eta zarrastel. Bakizue zer esan Nik kalapitaka bai, baina zarrastel ez. Hori da, nik ere ez. Bueno, kalapitaka ez dakinantzat da, jartze du hemen dala borrokan edo eztabaidan. Bai. Adibidez jartzeu, atzo kalapitaka ibili ziren, futbolaren inguruan. Bai, bai. Eta bestea zarrastel, ze uste zuela? Nik itsasoko hitz kolore hartzen diot. Bai. Usaina. Nola da? Kresal usaina dario hitz horri. Zarrastel. Tresnan bat nik. Bai, baina nik esango dut tresna bat itsasokoa bezala, ez? Ah. Zarrastel, ez, Bai, hartu zarrastela eta herria txikota. Ez. Zarrastel da, bero asko egingo du eta itxi zarrastela. Eguzkia sartu ez dadin zure etxera. Horrek ere badu kole. Ez, bai, Ez dakigu, egia esan. Gaizki goaz denak, ez? Baina Bai. Ondo, oso ondo, Noa, bai, noa, baina ondo, ez, ondo. Bai. saiakera ere Bai. baloratu behar da, ez? Hori da. Egia, nik entzun eta itsasoankin relazio bat hartzen niola pixka bat, baina Baina ez du. Ez dauka. Ah. Osea, pertsona batekin dauka zerikusia. Ze uste zue, pertsona? Ui. Ah, pixkat zarrapastroso bezala. Zarrastela zara. Bai, baina Narrasa, bai. Narratxa. Bai. Narrasa esan duzu. Narrasa. Narrasa. Bizkaian narrasa. Narrasa esaten dute Bai. horiek Ah, bai. Narrasa, bai. Ah, bai, ez da nik Bai, bueno, baina zer da? Pertsona zikina edo axola gabea. Bai, egira. Narrasa. Bai, ondo. Bai. Bai, egia da zarrastel entzute zula eta ez duzu hori ez da ona. Bai. Ez, ona ez, Gaizki, baina. ni gaizki. Bale, orain badaude batzuk erabiltzen dituzela esamoldeekin. Orduan esango ditut esamoldeak, bueno, esamoldeak, bai. Ta, esan behar duzue ber zer nahi duten esan. Bota. Txakurrak ortozik. Hoi da, etxe guztietan txakurrak ortozik, ez? Esaten dala, gaztelaniaz En todas las casas cuecen cuecen habas. habas, bai, leku guztietan, ba, osea, Leku guztietan daudela arazoak. Hori da, jo, eske nere etxean, jo, eske ez dakit, eske, izaba osabak haserre daude herentziarengatik. Eta beste etxean ere bai, eta bestean, eta orduan esaten Bai, ba, gurean, anaiak, ez dakit, etxe guztietan txakurrak, ortozik. Hau da, arazoak etxe guztietan daudela, nahiz Hori horrela da. Noa? Jartzeu deiala, bai, jartzeu gauzak daudenen, oso gaizki edo Bai. pobrezian egotea edo. Bai. Bai, hori da. Bale, jarraitu? Txoria buruan. Ui. Txoriburu izatea da. Bai, pixkat, tentela edo horrela, ez? Tentela. Baina izan daiteke ere bai pixkat, Ero, nerabezaroko tontakeria hori, ez? Tontakeria Bai. hori. Ero, ero, bueno, ero ez. Txoria buruan. Zer da? Noa? Pero, osea, ez du jartzen nerabezaroko, bai, jartze ideia arraroak eukitzea edo amets zure mundutxoa. handiegi bezala, lo. Ah, bai, txoriburu, Bai, txoriburu txoriburun, izatea, bai. Hola. Bai, amets handiegik txoribururekin lotuko zenituzkete? Nik ez. Bai. Bai, txoriburu bat iruditzen zait, pixkat, bai, tentelago edo pixkat, Ez, baina ez. pulamenturik gabeko hau txoriburu bat da, ez? Nik uste pulamenturik gabe ez dut Hori da. ikusten. Nik ikusten dut, ba, erokeri politak ere egiten ditu nork. Oi, ze txoriburu. Ah, bai, eh? Bizi dena Bai, pixka bizi dena bat bere mundutxoan, Hori da, eta, bai. eta, Bai, eta bihar, eta hau egingo dut, eta bihar Txinara joango naiz, eta Txinatik bueltan, eta Bai, gero ez dakit. asmatuko dut hau eta beste, eta Nik hori da pixka bat. gehiago lotzet, Baina ez da ez zaude ondo burutik. Ez, ba, baina nik bai ulertzen Ja. dudala dala, ba hori, ez, pixka bat, bai, bizi dena horrela, ez dakit, bai, jarraitu noa. Bale, arrautza oskolen gainean ibili. Arrautza eskolen gainean ibili da ingelesezko kalko bat, ez? Dala, kontuz ibili da, osea, arrautza eskolen gainean ibili da, ba ez dakit, jo, Iñigo gaur haserre dago, Ah, eta kontuz nola dago haserre. Ni ez nago haserre! Hori da, eta, uf, eta nik esaten dut, jo, ba justo gaur eskatu behar nion, Ez dakit, nere partez zerbait egiteko. Eta orduan ibili behar zara arrautz oskolen gainean, kontuz nola esaten dizkiozun gauzak, ze haserre dago, eta bai, da walking on eggshells, ingelesez esaten da. Bai, justo. Ahuntzaren gauerdiko eztula. Hori da, hau Fermin Aramendik eta Xabier Usabiagak ziklismo kontakizunetan aspaldi erabili zuten asko, eta nik handik jaso nuen behintzat, duela 30 asko urte, edo. Ez da ahuntzaren gauerdiko eztula da, ez da edonolako kontua, ez da garrantzia duen kontu bat hori da, ez da garrantziarik gabeko kontu bat. Bai, garrantzia duen zerbait da. Bai. Kontran erabiltzen da. Bai, esaldi bat jartzeko adibide modun dala. Horrek axola du ahuntzaren gauerdiko eztulak beste. Hori da. Nik egia esan egin zute eta ez dut ulertuko. Ja, baina hori ironikoa da, eh? Kasu horretan esan nahi du ez duela garrantziarik. Hoi da, ez daukala, bai. Baina hau ez da ahuntzaren gauerdiko eztula, da hau ez da garrantziarik gabeko zerbait. Bai. Osea, esan nahi du, serioa dela. Horrek inporta hau hain horren gutxi, ba ez dakit zer bezala. Hori da. Ahuntzaren gauerdiko eztula bezain gutxi balio du edo garrantzia du, baina normalean, bueno, nik behintzat beti kontrako Bai, nik beti. Ez da ahuntzaren egitura negatiboan entzun izan dut, hau ez da ahuntzaren gauerdiko eztula. Bai. Eta Julenek erantzungo lidake, zalantza izpirik gabe. Bai. Eta jarraituko nuke Tourraren 17. etapa kontatzen. Jarraitu noa. Katu zaharra. Asko dakiena, asko bizitakoa. Bai. Esperientzia handiko pertsona bat. Ah, katu zaharra. Ai, hau katu zaharra. Gazteleraz perro viejo Badago, erabiltzen da. Bai. Ah, eta zergatik euskeraz katua. Ja. Eta ez txakurra. Interesgarria. Agian zergatik, igual euskeraz sortu zen eta aldatu egin zen. Claro, ja, agian euskaraz sortu zen eta gaztelaniaz zergatik Hoi da, aldatu zuten. zarata atera edo meter ruido bezala. Baliteke. Ah, bai, hoi da. Baliteke. Katu zaharra, hau Bai. katu zaharra da. Asko daki esperientzia duna. Gustatu zait. Nei baita. Ea, gero hau izaten da Erabili egin behar saiakera, bai, erabili egin behar direla eta txertatu egin behar direla zure hizkuntza, baina saiatuko naiz katu zaharra gustatu zait. Bai, ni gaina okerrago, entzutet txakur zaharra, okerrago ez dut, ez katu zaharra nahiagoet. Dotoreagoa da Bai, katu zaharra, ados nago. katu zahar bat. Ados nago, txakur zahar bat baina. Ados nago, bai. Ilargian bizi. Zure munduan bizi. Bai, bai. Bai. Hori zaharra da, hori orain onartu dute, ez? No. Ah, bai. Ez, eske ez dakit iran orain onartu dutela hau, edo Edo, bai, agian nabarmendu dituztenak, bai. Bai. Edo Bai. forma gisa orain sartu da eta ez dakit. Ilargian bizi alaren, gazteleraz ere estar en la luna de Valencia esaten da, estar en la inopia ere gazteleraz esaten da, ez dakit handik datorren edo ba, gurea genuen, baina bueno, behin hizkuntzan erabilia denean, ba, gurea ere bada, izan jatorriz edo ez, eta bai, ilargian egon, bai. Pitxerra iturrira gehiegi. Ja, Pitxerra iturrira gehiegi esan duzu. Ez dakit hau nola ulertu. Gehiegi doa pitxerra iturrira esango zenuke, baina ez dakit zer esan nahiko zenuken. Gehiegi ari zarela insistitzen, gehiegi ari zarela saiatzen zerbaitekin eta igual nahikoa dela, amore eman behar dela edo ez dakit. Bai. Bai, ez dakit. Jartze hau dala, gauza bera behin eta berriz eginez gero, azkenean zerbait txarra gertatuko dela. Ah, txarra. Nola zen hau? Gazteleraz ere badago tanto va el Bai, cántaro a la fuente que al final se rompe. Eta nola da esaera? Gauza pitxerra iturrira gehiegi. Egia, emateula ez dagoela bukatuta bezala. Niri Ja, bai. Gehiegi, ez dakit ze. Aditza ematen du falta zaila, ez? Bai, Bai. gehiegi bete, o ez dakit zen. Edo eraman, Zerbait falta bai, zaiola bezala ados, ados. emateu. Hor beharko luke rima, pitxarra iturrira gehiegi, arima beilegi. Ez dauka zentzu berezirik, baina poetiko geratzen da. Bueno, guk beilegi ez dugu erabiltzen, baina bizkaierak badu beilegi kolorea. Beilegi? Bai. Jarraitu noa. Bai. Bueno, hain berriz esango dizkizuet, hiru hitz eta, ai, barkatu, Hoi da, hiru hitz, eta ea, ze bi dian egitazkoak, eta, bueno, ze hirugarren dagon asmatuta. Bata da kaskarin. Bueno, nahiago zuen lehenengo esate eta gero ze esan duten, o lehenengo esan ze bi dian egia eta zein gezurra. Ez, esan Lehenengo esan hiruak hiruak eta saiatzen gara asmatzen zein den gezurra, ez? Bai. Bale. Kaskarin, mutur beltz. Mutur beltz esan duzu. Bai, mutur beltz, eta pantaila zulo. Barkatu, bai. Pantaila zulo da, Bai. ez, ez. Gezurra dana, bai da, Ze, pantaila zulo. kaskarina asko erabiltzen da. Bai. Pantaila zulo ez da existitzen. Eta mutur beltz ere, Ez da bueno, Bai, mutur beltz, bai. Bai, erabiltzen Hoi da. erabiltzea, erabiltzea. Eta zer da, ah, itxoin, Zer da ez, kaskarin? Esan behar nuen zer da pantaila zulo, baina ez, hori da Claro, ez da gezurra. existitzen. Ez, jartzeu, gezurra dala. Hori da gezurra. Jartzeu, gezurra dala. Bai. Kaskarin dala, berritsua edo hiztun handia izatea, eta mutur beltz dala, umore txarrekoa izatea. Nik askarin, uste ez dutela erabiltzen hola berritsu bezala, beste modu baten erabiliko nuke. Bai, Bai. Orduan igual gaizki erabilita. Pixkat kasko arina, ez, burua. Bai, hola, Bai. ez dakit, bai. Baina, eta pixka bat hola... Iñigo, nahi duzu bat eguraldiarekin lotuta? Oh, bai, mesedez, badakizu euria egin behar duela gaur euri jasa botako duela. Bai, badauka itxura, eh? Bai. Bera, horrekin lotuta nahi zu esatea hitz bat. Bai. Zuk asko erabiliko zuen igual. Erauntsi. Ez dut nik bai. asko erabiltzen, baina polita da. Bueno, baina zu asko gustatzen Bueno, ez zaizu gustatzen eguraldiaz hitz egitea. Hori. Esan nola asko gustatzen zaizu eguraldiaz hitz Iñigo egitea. kexatu egiten da jendeak hitz egiten duenean eguraldiaz, bai. Bai, dala euri edo ekaitz bortitza egitea. Hori da. Gero, kilimuxi. Zer da kilimuxi? Ai, ez dakit, ba, pila gustatzen zait. Zer uste zu dela? Ez, beatu. Ah, bai, bai, ulertu dizut ez dakizula zer dan. Bai, badakit zer da, badakit zer da. Bueno, Baina hau ez da eguraldiarekin erlazionatuta. Ez. Kilimuxiz, kilimekin holako laztan Egia esan, motaren batekin erlazioa? Hitzak Ez ez dauka zerikusia esanahiakin. A ber. Mutxi ez, eh? Kilimuxi. Musi, kilimuxi. Zer uste duzu dela? Bai. Kilimuxi. Ai, superpolita. Kilimuxi oso hitz polita da. Kilimuxi, Bai. baina zer esan nahi du Ah, kilimuxik? Bota, zer da? Argi gutxiko ilunabar edo egunsentiko giroa. Wow. Ah, kilimuxi. Baina ez- Kilimuxi, Hau ze berria da. polita. Ja. Hau berria izan Baina ez dakit nondik atako zan hitz hau, ez dauka. Nola, berriro kili? Musi. Kilimuxi. Berri berria ere ez da izango, ze hemen ikusten ari naiz existitzen dela. Scout talde bat. Bai, kilimuxi scout taldea. Arrigorriagan. Kilimuxi, diosala agur edo gur egiteko keinua, batez ere gehiegizkoa. Ah, ba, hiztegi honetan beste zerbait esan nahi du kilimuxik. Ah, bai, hemen ere bai. Bai jartzen duela ilunabarreko argi lausoa. Saria hartzera joan zenean, haren kilimuxiak amaitu ezinezkoak ziren. Ah, ba, kilimuxi labairuk eta elhuyarrek, no? Ez dute esaten, zuk esaten duzuna, eh? Ba, hemen jartze du dala. <laughs> No, ze jartze du hor? Eta Euskaltzaindiak ere kilimuxi ez du esaten dela Bai. ilunabarra, nun ikusi? Bueno, maitiaz. <laughs> Kilimuxi. Maitiak, aurrera egin behar dugu, gure gonbidatua zai daukagu eta harekin aritzeko ordua daukagu. Beraz, kilimuxi ikertuko dugu eta astelehenean ariko gara entzuleok. Kilimuxi kontzeptuaren inguruan. Nik Arrigorriagako lagun musikari bati galdetu diot ea erabiltzen duen kilimuxi hitza. Baina momentuz aurrera egingo dugu. Noa Gaztañaga Oiarbide, mila esker. Agur esan behar duzu orain, da, zuk agur esaten duzunean. Eskerrik asko zuei, agur. Hitz nion, barkatu. Agur, agur. Agur, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Garazi Navas Mundiñano, Usansolo, akordeoi jole, musikari eta sortzailea. Oso txikitatik izan du harremana musikarekin. Galdakaoko Maximo Moreno Musika Eskolan Maite Gorrotxategi izan zuen hizkuntza musikaleko irakasle, eta oso gustuko zuen. Bera zen akordeoi irakaslea, eta berarekin izandako harremanak eraman omen zuen Garazi instrumentu hau aukeratzera. Oso irakasle on eta jatorra baitzen. Harrezkero, akordeoia bere adierazteko modu edo biderik zuzenena dela aitortu du. Instrumentu honetan trebatzen jarraitu du Bilbon eta batez ere Musikenen. Bertan, 7 urte eman ditu. Akordeoi interpretazioan goi maila eta masterra ikasi zituen, eta baita euskal musika tradizionalean gradu ondoa ere. Horrez gain, nahiz eta berak menperatzen ez dituela esan, pianoa, perkusioa eta kantua ere ikasi ditu. Pianoa Bilboko Kontserbatorioan erdi mailan 4 urtez osagarri modura. Perkusioa Musikenen goi mailan 2 urtez osagarri modura eta kantua ikasketa guztietan zehar. Honek guztiak mota eta estilo ezberdinetako proiektuetan lan egitera eraman du. Hauetariko asko musika taldeetara bideratuz. Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin aritu da, Espainiako Gazte Orkestrarekin, Maite Larbururekin, Maite Arroita Jauriguirekin, Eter Ensemblen, Nerea Alberdirekin, orain gutxi Maria Zubimendirekin batera ere bi akordeoirentzako duo diskoa atera du, jaialdi askotan ere parte hartu du, eta diziplina anitzeko artistekin sortu du, antzerkia, poesia, instalakuntzetako musika, eta abar. Tripak antzerki konpainiarekin Platea lanean aritu zen, Ostomila Txotxongilo konpainiarekin ere aritu da. Hemen ondo ezagutzen dugun Manu Gainerekin sonografia irudipenak sortu du. Ibon Erregenasekin Etxeparearen olekiei musika jartzen ari da. Oinkari dantza taldearekin eta Ik antzerki taldearekin Makil Hotsak ikuskizuna estreinatu berri du. Maite Aizpururekin orain gutxi Adar bakarra ikuskizuna sortu zuen edota Oier Etxeberriarekin bi pieza sortu ditu Bartzelonako erakusketa batean jartzeko. Horietako asko azken aldian burutzen ari den proiektuak dira, eta horri guztiari doktorautza ere gehitu behar zaio. Sorkuntza eta inprobisazioa gustuko omen ditu, baina ez dakit egun duen agenda hori guztia lotzeko, inprobisatzeko tarte gehiegirik izango duen. Hori ere galdetuko diogu berehala. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutsera, Garazi Navas Mundiñano. Kaixo, eskerrik asko, ja, Masosti nolako presentazio hain potolorik inoiz osatutena. Eskerrik asko, ai ama lan hartu duzu. Zer duzu, Oihana, galderak egingo dizkiogu? Bai, jakina. Bigarren kafeko galdera ofizialak bi dira, baina zuk aukeratu behar duzu bietako bat. Bale. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitza errealari buruzko pelikula bat egingo duela, baina dena ezin duela kontatu, jaio zinenetik orain artekoa konta dezakela, etapa bat, nahi duzuna. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, eta gero horrela ikus dezakezu etapa hori, pelikula batean islatuta. Hori da lehenengo galdera. Zure keinuengatik iruditu zait, zaila iruditu zaizula. Bigarrena, zaila da, ez dizut gezurrik esango. Da, nola gustatuko litzaizuke izatea zure funerala? Uf, zelako galdera dira. Bai, biak dira zailak badakigu, baina horregatik, ez zaituztegu derrigortzen biak erantzutera, eta aukera daukazute bata edo bestea erantzun. Bueno, egin badut oraintxe bertan erantzun. Bai. Bale, ba, errezagoa funerala, Igual, bestea ez dakit oso pretentziosoa iruditzen jate, baina funerala, hurbileko jendeagaz, familiagaz, eta bazpada elizatik, bazpada, ez dakigulako zer datorren gero, eta ez dakit nik. Holaxe. Oso ondo? Ados, hementxe daukagu erantzun berri bat. Uste dut orain arte inork ez digula Ez holakorik erantzun. Hemendik tira. Bai. Bai, Beraz, bai. ondo. Bueno, galdera ofizialak erantzun da. Oihana, entrevista zurea da. Bueno, eta zurea pixka bat ere nahi baduzu, Bai, pixka bat sartuko naiz. Bai. Hortxe daukagu gure akordeoi Bai, gainera, txikitxoa. hemen inkordionista asko ibiltzen gara hemen bueltaka. Beraz, ongi etorri inkordionisten tenplu txiki honetara. Jo, mila esker, ez gauza asko holakoak, osea, que Ez, bai. Empatia guztia bizitzan. Bueno, Garazi, nik aipatu dut, ez? Txikitatik harreman handia izan duzula musikarekin, eta oso garrantzitsua izan zela, ez? Hizkuntza musikaleko irakaslea, bera akordeoi irakaslea zela, eta horrela aukeratu omen zenuela akordeoia. Bai. Oso gazte zinela, ze oroitzapen dituzu hasierako urte haietaz? Bueno, hasieran dana da barrie eta batez be, egia esan niri bardin izango jatan ze instrumentu hartu, baina maitegaz, superpozik ibilten ginen txikitan, eta bai ipuin musikala montaten genduzan, eta bueno, kariño asko hartzen dotzazu pertsona bateri, eta gure osuna segidu beragaz. Orduen, esan izan akordeoia maite nebalako asako, baizik eta, bera maite nebalako, eta ondinoko harremanetan segitzen dut beragaz, eta etortzen da kontzertuetara, eta, berari esker da, esate dotzat, hau zure errue da. Osea, estres guzti hau zure errue da. Baina gero edukiko zuen zerbait akordeoiak harrapatu zintuena, ezta? Bai, bueno, gero, a ber, nerabezarora edo heltzen zarenean, eta ja, bueno, burmuinak beste leku batzutatik, sakondu ahal dauenean, ikusten duzu nola akordeoiak emoten zen aukera pila bat, gainera portatila dala, ez duzela entxufatu behar, edozein gauza egin zeinkela. Orduen egia da, horrek irekitzen dutzula unibertso bat, igual edade horretan ikusten duzula bakarrik folka eta klasikoa, baina gero kontemporaneoa irekitzen jatzu, antzerkia, inprobisazioa, eta hori instrumentu guztiek ez da gertatuten. Orduen, horregatik batez be maite dut. Ze esango zenuke akordeoiaren gaur egungo egoerari buruz? Begira, nik esan nizun berak, bueno, akordeoia jotzen zuela eta orkestran eta bar, nik ere aitortu behar dizut, ez dizut esan, baina nik ere akordeoia aukeratu nuen bere garaian, lehen instrumentu, gero pianoa. Garai batean nire belaunaldian bai jende asko geunden akordeoia ikasten genuen, jende dexente zegoen nire eskolan adibidez. Gerora gutxitzen joan da, nire. Nik ezagutzen dudan musika eskola hortan, eta nik uste dut Bai, bolumena galdu egin dugu hori zalantzarik gabe. gertatu dela. Gaur egun nola ikusten duzu zuk? Bueno, ba, orokorrean zaila, a ber, nik beti adibidea jartze dut, ez, ondala urte batzuk Gernikan emoten ebazan klaseak, horko kontserbatorioan, eta ba, ondala igual 15 urte 4 irakasle egozan akordeoikoak lanaldi osoan, eta azken aldian ni egon nintzen egun bat bakarra, orduen, osea, hori baino islarik zuzenagorik ez dau, orduen ba bai, galdu dira ikasle pilo bat, batez be trikitixak irabazi osku terreno guzti guztia, eta egia da, nik trikitixa asko maite dut, eta repertorio asko jotze dut trikitixana, baina egia da ba trikitixa ba pixka limitatuagoa dala, eta osea, polite da, baino ba, akordeoiak irekitzen dutzuz beste bide hainbeste, oso, ba, ez dakit, anitzak, trikitixak ez dutzuzanak emoten, eta bueno, ba, irabazi osku, agertzen delako mediotan, asako, leku guztietan, merkeagoa dalako hori bai, ze hori, a ber, ba, guraso bati esaten badotzazu 7 urteko ume bati, ja hasikeran 2000 euroko instrumento bat erosteko, ba, ez da erraza, ez? Eta, bueno, gero ikasi behar dala asko. Igual, ba, hasiera baten ez da hain erreza jotea edo oso zer lortutea beste instrumentutan bezain beste, orduen, bueno, horrek ere, ba, oztopo bati suposatzen da uste dut. Eta gero, ba, moda galdu jakula edo joan jakula, ba, hola da bizitza, ez? Eta, baino hala ere, ba, bitu, ba, euskal kulturan badeko bere pisua, eta egia da, ba, lehen hitz egiten duzula 50 urtetik gorako jendeagaz, eta gehienek akordeoa ikasi bila urte bat minimo, ez? Eta, bueno, ba, pixkat prestigioa galdu dau, baino, ba, bueno, hor gauz, eta saiatuko gara buelta emoten, edo behintzat ez galtzen, eta ikasleak behintzat ez galtzen, eta plazak ez galtzen, baina egia da, ba, asko, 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 asko galdu dala. Hor, baliteke, akaso garai batean ere, gure, ez dakit, gaitasunaren gainetik bizi izan ginela, ez? Ba, zegoen joera bat, ni tolosarra naiz, hemen, bueno, akordeilari oso onak egon dira, nik gogoan dut, ni ume nintzela, egon gintezkela 100 da piku ume, adin ezberdinetakoak, musika eskola pribatu batean, Isidro Larrañaga musika eskolan ikasten, gaur 3 dira. Ez? Baina, akaso orain desoreka hori eta asko ere, pixkat galdu dugula, ez, exigentziarekiko, gaitasun hori, bai, baina esan behar da. Zergatik trikitixak irabazi du esparru hori? Nik uste zuk aipatu dituzula esparru batzuk, baina nik badagoela beste bat, eta da, bueno, kale jira batzuekin hasiko gara, eta gero fandangoa joko dituzu. Guztiz, Eta ez zara hasiko, ez dakit, ariketak egiten, eskalak gora eta behera, estudioak lantzen, eta bajen inbentzioak, hori da, eta bajekin, ez? Eta hor ere badagoela zerbait. Baina kontran esango nuke, erreferenteak ere akaso orain, baditugula gehiago, ez dakit oso esparru mainstreamean, ez, lehen Maria Zubimendi aipatu dugu, zu zeu, duela gutxi hemen Maite Ruiz de Erentxun izan genuen, jotzen, zera, Iban, abizena joan zait, Niri ere bai, a Lasai, ber. topeko gu. Bai, bueno, lasai, Iban, gitar jolearekin, hemen izan zen, bere proiektu aurkezten. Iban Martin. Iban Martinekin, zera, datorren astean, Asier Capón burutikeko, akordoi jolea, bera, gainera, irakaslea da, nahiz eta gero hori ba folk, pop rock giroan edo jotzen duen gehiago, beste hainbat, girotan ere bai. Ja beste belaunaldi batzuk, baina hemen, izan da Gorka Hermosa, hemen izan da, jo, esango dut, Iñaki Dieguez, baditugula, ez, belaunaldi ezberdinetan, bai, Iñaki Dieguez asko jartzen dut. Baditugula hainbat erreferente, eta belaunaldi gazteagokoak ere bai, ez? Eta, akaso horrek ere irekiko duela bide bat beste modu batera ulertzeko instrumentua, ez? Bai, ez hain herrikoi, ez hain Bai, hori, egia da, osea, alde amateurretik galdu dauala pilo bat, baina alde profesionaletik, ba, gero eta hezkuntza, ba, ez dakit, beteagoa edo ikasketa plan, ba, ez dakit, potoloagoak dekoguzala, eta, ba, hobeto prestatuta urteten garala, uste dut. Eta horrek ekarten dau, ba, gero proiektu gehiago urteten dirala, eta, ba, bueno, irekiago zauzela, eta erraminta gehiago dekozuzala moldatzeko beste musika mota edo beste lan batzuetara, eta horregatik, ba, gero, ba, akordeonista gehiago, profesional gehiago urteten dira, edo behintzat jarraitzen dau, merkatuak emoten, ez, profesionalak. Baina amateur aldetik, ba, bai. Eta gero orokorrean nik uste musikarekiko edo musika plus bezala edo hezkuntzaren plus bezala edo jakituria, ba, ez dakit, aberasteko plus bezala hori galdu dala orokorrean gizartean. Berdin da akordeoia, pianoa, biolina edo dana dalako. Orduan, futbola dau, futbola eta ingelesa, eta horren aurka bez, ezin da egin ezebez, ezebez. Eta, bueno, ba, musikak ordu asko eskatzen dauz, eta gaur egun ez dau denborarik. Ez dau denborarik, eta gainera da, ba, hori denbora galtzea gero instrumentua jotzeko zertako, ez dau produzitzen. Orduen, ba, bueno, ya está. Esan duzu, ez da, estilo asko, ez? Edo askotan jotzeko aukera ematen duela, proiektu ezberdin askotan ere aritzekoa. Seguraski Garaziren kontaktua pasako dizuet eta akustikorako edo, igual zeo zer ere egin dezakezue. Badakizu, Hori ari zinela Maria Zubimendirekin bere garaian idaztekotan, ze Mariarekin harremana izan dut, eta hainbat proiektutan kointzitu dugu ikusentzunezkotik, eta bera jotzen da. Esan, jo, proiektu hau, gure elkarrizketa akustikotara ekartzeko modukoa da. Eta daukat hor apuntatuta zerrendan, eta idatzi behar diot, bueno, idatzi behar dizuet, Ba, orain. begira. Baina, bai, ez ditugu inoiz bi akordioekin hemen batera. Ba, Aupa, ze ondo. begira, ze polita. Bai, bai. Ba, hori akustikotik gehiago joango da. Orduan ni arte eszenikoetako proiektuetan gehiago sartuko naiz, bai? Hemen izan genuen Maite Aizpuru, hilabete edo, justo Adar Bakarra estreinatzeko inguru hortan edo. Ondo. Bai, kontaiguzu pixka bat, nola lan egiten duzun proiektu hauetan adibidez. Kontaiguzu zer den Adar Bakarra, gogora dezaten gure entzuleek, eta nola izan den zure lana proiektu hontan. Bale, bueno, ba, Adar Bakarra suertatu zen, bueno, sari baten bidetik, nik Maite ezagutzen eban, baina oso gitxi, ba, igual etorri zan, ba, platea ikustera, tripaken emanaldi hori, eta, bueno, ba, hitz batzuk zeharkatu genduzan, eta ya está, baina, gero deitu ostan bat batean, ba, sari bat urten zala, eta gustatzen jakola asko zelan joten neban, eta ez dakit zer, eta ia biok batera proiektu bat sortu ahal gendun. Idatzi gendun, gelditu ginean, superinteresgarria, bastante frikada, eta irabazi gendun, ez gendun espero, orduen hortik ba, hasi ginen lanean, eta sortu gendun antzezlan hau dala, bueno, musika, antzerki, performance, ez dakit, gauza oso friki bat. Eta zelan egiten dugun lan? Ba, jo, batez ere Maitek botaten dauzalako 10.000 ideia mahaira, eta hau konkretuki ba, unikornioen inguruan, baina unikornioaren alderdi edo esan nahi guztietatik pasatzen garala, eta dana ba, pixkat tindatuta euskal kulturaren bitartez, ez? Ba, zein da euskal kulturako unikornioa edo zer da unikornio euskal kulturan, euskal mitologian badago ala unikornio bat hor ostonduta eta ez genekiala existitzen zanik Beteluko inguru horretatik, eta bueno, gero kritika asko egiten dotzagu gaur egungo gizarteari, kapitalismoari, eta bueno, egia esan kristonako abaniko irekia dago hor barruen. Eta zuk hor nola sortzen duzu musika? Uf, ba, kasu honetan konkretuki, prozesua super irekia izan zen, koste jakun asko, zehaztea gauzek. Eta, bueno, ba, ez dakit, dauz zati batzu, ba, pixkat koreografikoak diranak, berak, ba, antzestu egiten dauana, baina gorputzaren bitartez, ez da dantza, ba, bueno, performancea esan ahalko geunke. Gero momentu batzutan, berak proposatzen dauz paisaia edo ideia konkretu batzuk, eta nik soinu espazioaren aldetik, ba, itzultzen dodaz, esango geunke. Kantak ere badauz, kantatzen dugu, eta, bueno, ba, jotzen dugu eta kantatzen dugu. Eta gero baita ere, ba, musikak badauka, parte hartzen dau elkarrizketan. Osea, berak esaten dau zeozer eta nik erantzute dutzat, batzutan berbaz eta batzutan akordioarekin edo ahotsarekin edo dana dalakoa. Orduen, ba, bastante multiusos. Bastante. Eta oso zaila niretzako, egia esan, proiektu hau ze ez dut jotzen bakarrik. Antzesten dut eta Hori oso galdetu txarra behar nizun. Zer moduz antzesten ere hitzekin eta kantuan, bai esan dugu, ez? Kantua beti izan duzula ere aldamenean, Bai. baina ez dakit antzerki huts hortan edo testuan nola sentitzen zara. Bueno, ba, sentitzen naz ez dakitzalea zebez, eta pixkat, ba, hori, ba, iger egiten, ba, tsunami baten erdian, baina, bueno, berak, osea, egia esan berak begitzen dozta holako lagun begirada bategaz, eta horrek lasaitu egiten nau, baina egia esan niri asko kostatzen eta begiratzea aurpegira, eta, ze, karo, ba, joterakoan askotan begiak ixten dut ez, edo lurrera begitzen dut, eta holan ez dut, ez dekot deskontzentraziorik hortik ez, baina berba egitea jende bateri aurrez aurre eta zeo zer esan, eta gainera aurpegi bat jarri baduzu, porque zeo zer adierazi behar duzu, ez da, ba, egunean etortzen jatzuna. Orduan oso zaila da. Osea, aktoreak asko miresten dut ez, ze ni oso txarra naz saiatzen naz, baina bueno, horretan gabiz ikasten. Eta zer moduz joan dira lehen emanaldiak? Ba, oso ondo, oso ondo. Ba, jo dugu oso leku ezbardinetan, egin genuen estreinaldia Dinamon Azpeitian, eta gero egin genuen, Getxoko Musikebarri antzokian dala, kristonako antzoki potolo raro bat, raro bat esan nahi dut, ba, pixkat arrotza egiten dalako, ez, handia dalako, eta oso ondo joan zan, eta gero azken aldien egin dugu, Azkoitin Matadeixen hor super ondo, ze, bueno, ba, gure lagun friki guztiak, hurbildu ziran hara, eta bueno, orduan ekin dugu beste leku batzutan, baina leku bakoitza ezberdina da, eta egia da obra honek, ez dakit, ba eskatzen dauala publikoaren aldetik inplikazioa, eta depende ze egun dan, ze ordu dan, ze jende dan, ba, erantzuna ezberdina dela, eta zuk entzuten duzu jendea nola dagoen. Orduen obra aldatuten da. Bai. Ze polita beti esaten da hemen, ez, bizirik dagoela, eta hor, ez, asko nabaritzen da hori. Guztiz. Eta joan den astean ere, estreinaldi bat izan zenuten, ez da, Oinkari eta Ikarekin batera, Makilotxak. Hori da. Ez dakit hor prozesua, sorkuntza prozesua guztiz bestelakoa izan den, edo nola izan da kasu honetan? Bai, bueno, proiektu bakoitza bastante ezberdina da, ez? Ez dakit, momentuz ez dut errepikatu gauza bat esaten duzula, bueno, hau honen antzekoa da, ba, ez diat tokau, ez dakit zoritxarrez edo zorionez. <laughs> Baina, bueno, prozesu bakoitza bada borroka bat, baina borroka bat zentzu onean, ez? Osea, Oinkariko proiektu honetan gauz jende asko, osea, dauz 8 dantzari gazte, gero Eneko Gil eta Maialen Mariezkurrena dantzari profesional moduen 10, gero Agurtzane ere badau 11, aktore bezala eta zuzendari bezala, eta ni 12, eta bi teknikari 14. Claro. Orduan, ostras, 14 pertsonan artean proiektu bat sortzea oso zaila da, ze ba, buru asko dauz hor, eta jende bakoitzak deko bere iritzi eta bere proposamena. Koste jaku, heltzea, baino egin dugu, eta jo, ba, hasieran deitu ostienan pentsen eban, bueno, ba, igual, osea, ostan, ba, izan bada, 50 minutuko emanaldi bat, ez dakit zer, musika guztia sortu beharko duzu edo sortzeko aukera emote dotzugu, eta pentsen eban, bueno, ba, igual sortu badut etxean dana eta gero joan, eta ke ba, hasi ginen ensaietan abenduan edo, eta joan gara danon artean entsaiotan sortzen, gero etxean lantzen, baino entsaiotan sortzen. Osea, sortu dugu entsaiotan, igual etxetik eraten zenduzen ideia batzuk, baina piezak entsaiotan urten dira. Orduen, joe, horrek niri pozten nau asko, ze joer, dantzarako musika sortzea ezin duzu egin etxean. Ze ez dakizu saltoak non datozan, mugimenduak zelan datozan, abiadurak ze adierazi nahi daben, eta oso organikoa izen da. Eta pixkat zan mugimendua eta gero zu txertatzen jutea, edo pixkat elkarrekin, ba, edo kasu batzutan modu batera eta beste batzutan beste batera igual. Ba bai, momentu bakotxean gauza ezberdinek, igual batzutan eurek gure bien, ez dakit, Agurtzanek oso klaro eukan gaia, ez? Ba, bueno, makillaren erabilera ezbardinak, bai gerran erabiltzen dala edo erabiltzen zala makilla, dantzan, festan lanean, ortuan. Bai. Eta, bueno, ba, horretatik guztietatik pasen nahi eban, eta gero baita, ba, nola gaur egungo egoera baltz honeri kolektiboki erantzun, ba, ez dakit, baikor edo, bai, holako zozer horregaz bukatu nahi eban. Orduan, aria pixkat argi eukan orduan musikalki ere, ba, ez dakit, musikaren izaera edo bastante argi egoan. Argia zeukan. Baina gero, claro, ba, erritmo ezberdinak suertatzen dira, edo, joe, gure guin espate dantza bat, claro, espate dantza bat, bai, erritmo badeko espate dantza batek, baina gero hil leike 10.000 gauza horren ganean. Egia da hor pixkat negoziazioa egon dala, ze nik beti botatzen dut eremu raro, musika raro, atonalismo eta horretatik, baina Agurtzanek esan ostan, kaleko emanaldia da, a ber, kontuz, pixka bai, baina, bueno, kalea oso zaila da. Ze, bueno, ba, distrakzio asko dauz, eta soinua ez da munduko onena, nahiz eta amplifikatuta joan, zaila da kalean jotea, eta egia esan niretzako da zailena beti. Eta kontzentratzeko ere guretzako zaila da. Orduan, bueno, ba hor ibili gara. Utzi dostiez eremu batzuk, bueno, hemen akorde horrek bale, baina hemen ez. Hemen fandangoan benga gora, fandangoan gora, pixka tradizionalagoa, eta hor ibili gara. Ba, burruka positibo eta elkartruke batean, eta oso ondo. Gasteizen izan zenuten, ez da? Kalde arte jaialdiaren baitan izan zen igandian. Eta ze moduz esan duzu kalearen ze sentsazio hori, ze muzkoa izan zen emanaldia edo sentsazioa? Ba oso ondo, ze egin genuen Lizartzan aurreestrenaldia aurreko astean, eta hor super ondo, Lizartzako plaza ederra da, eta jende pila bat etorri zan, eta oso bildua da, baina Gasteiz askoz handiagoa zan, grada moduko batzuk egozan, eta bastante ondo, bero handia egin eban, 35 gradu, ia, bueno, batzuk ez, oso ondo ez gendun pasau alde horretatik, baina oso ondo urten zan, eta jende pilo bat hurbildu zan, txalo asko jaso gendu zan, ez gendula espero, ba, emanaldian zehar igual lautan edo erdian txalotu ebiela, eta hori, ba, gu gelditu ginen, apur bat, bueno, segitzen dugu, ez dugu segitzen, segitzen dugu. Eta oso ondo, jendeari asko gustatzen jako, eta ume asko egon ziran, eta horrek ere niri pozten nau, ze emanaldia, ba, bueno, hasieran ez da oso pixkat iluna da, ze gaiak ez dira, ba, gerra ez da gai argitsu bat, ez? Orduen, baita ere ezin da zuritu gai hori, eta holan da, eta punto. Eta ume asko egon ziran, horre zur eta lur begiak irekita, eta jo, horrek ere niri harritu ninduan, así que oso ondo. Kaleak ere badu horretatik, ez? Magia adin guztietakoa, ez? Momentu baten pasa daiteke ume bat, gero beste helduagoak ere egoten dira, ez? Nahasketa hori behintzat baimentzen du kaleak igual gehiago. Bai, eta egia da gero jolasten dugula asko espaziogaz, eta espazioko gainazalen soinuagaz, ez dut spoiler asko egin nahi, baina hori entzuki baten ezin duzu egin. Ba, saiatuko gara, hau dantzean badituzu emanaldia, ze gu ja agenda gutxi egingo dugu hemendik aurrera, baina nonbait jarraitu beharko dugu. Bai, eta Tolosan egongo gara abenduan, uste dut, antzokian. Ah, hor esan behar nuen, bai, abendua garai hori kalerako zailago, ez? Baina Villabonan ingo dugu, eta bueno, ikusten interneten sartzen bazarie, igual 15 edo 16, ez dakit, pila bat dekoguz, pila bat bolo, así que. Ta nola egiten ari zara guztia uztartzeko? Ze, azken aldian proiektu mordo batean zabiltza, ez? Bueno, a ber, emoten dago askotan nabilela, egia da, ba, maiatza eta ekainean asko pilatu dala, baino, bueno, gero ez da hainbesterako, emoten dago, ez dakit. Baino bai, ba, pixkat estresatuta, lo gitxi egin da, baina oso pozik, eta egia da, ba, klaseak ere emoten dutezala, eta kurtso amaiera bastante zaila dala. Baina ondo, ikasle oso majoa dekotez, así que oso ondo. Eta nik esan dut lehen, Bartzelonako erakusketa baterako ere musika edo sortzen ari zarela. Neri iruditzen zait oso lan ezberdinak direla, ez? Aipatu dugu antzerkian, beste hau, dantzan, orain erakusketa bat, ez dakit. Nola egin daitekeen hori dana? Ez? Hain ezberdin edo musika kasu bakoitzerako pentsatzen dut hor sorkuntza prozesua claro ezberdina dela ere bai, edo Asko aldatzen da be bai nogaz egiten duzun lan. Ze azkenean, osea, ni ez dieta gustetan asko bakarrik lan egitea, ze nik bakidaz nire mierdak, nire arazoak eta nire errepikapenak, azkenean jausten zara zera guztietan bardinan, eta errepikatzen zara sako baina gero, ba, adibidez, kasu honetan Oinkari edo Maialen Eneko eta Gurtzanegaz, pertsona edo ibilbide mota konkretu bat dekie, ideia edo gusto konkretu batzuk, eta gero dantza da, ez? Dantza, ostras, dantzan gauza asko dauz gero antzerkian ez diranak emoten, erritmoa oso importantea da, ezin dozu asko aldatu, adibidez Maiterekin adar bakarrean, batzutan, ba, nire momentutan bastante aldatzen dodaz nire piezak, ez? Osea, hor irekiera dekot eta inprobisazioan, hor aukera dekot inprobisatzeko, baina dantzan ezin da egin hori, ezin da egin hori. Aldozu egin txiki txiki baten, baina ezin duzu aldatu abiadura, ez erritmoa, ez ordena, ez luzeera, ze koreografia iritsita dago, eta egia da, bai, adibidez Oinkarin euskal dantzako paso asko erabiltzen direzala, eta horrek ere gehiago ixten dau. Orduen, ostras, hor badekozu zera batzuk, ez? Irizpide batzuk. Baina adibidez Oierregaz, esposizioan, joe, gainera Oier da oso pertsona, osea, filosofia eta artearen kritikaren aldetik pila bat daki, arte kontemporaneoa edo garaikidea esaten jakona, ez? Eta jo, hori niretzako da campo abierto, eta hala, eta bota, eta egia da, ba, kasu honetan mundu matematikoaren aldetik, ideia asko suertatu direla, eta asko ikasi dutela zentzu horretan, proportzioak, nola eraiki, zenbaki piramide bat errepikapenekaz, iraupenekaz, eta asko ikasi dut alde horretatik, eta gero, ba, egia da gero, kontzertuak egiterakoan edo, ba, esposiziorako pieza prestatzerakoan edo partitura prestatzerakoan Oierrek asko daki, ba, nola aurkeztu gauza bat bisualki edo performantza zer dan, edo ze kontu, ze hartu kontuan, nola aritu kontzertue, beste movida bat da. Osea, ez da musikari artista da, bisuala edo performatiboa, orduen, edo kritikoa, arte kritikoa. Orduen beste gauza bat da. Bai. Ze politxa eta ze gaitasun, ez? Hain gauza ezberdinak egiteko. Bueno, gaitasun ez dakit. Ba, etortzen dira eta egiten dozuz eta ya está. Bueno, ez, gaitasuna, gaitasuna. Eta aipatu dugu hemen ere Manu Gaine asko ezagutzen dugula, eta duela gutxi ere izan genuen, batez ere Ahatiken azken IOI lanari buruz aritu ginen, baina zu ere tartean, aipatu zintuen, eta sonografia irudipenak proiektua egiten ari zarete edo ja, beti dago hor hori, bizirik, sorkuntza edo hortan. Bai. Konta dezakezu zeo zer, proiektu honi buruz? Bai, jo, ba, ondala, uste dut ondala 3 urte hasi ginela lanean. Bueno, Manu ezagutzen eban, elkarrekin ikasi genuen musikenean, ze urte bardinekoa gara, 95koak, eta ba, koinziditu dugu, ba, Euskadiko ikasleen orkestatik, EIOtik, igual 17 urte egon hortik aurrera koinziditu dugu danean. Begira. Eta, ba, bueno, beti elkarregaz, eta pasillotatik eta ez dakit zer, baina momentu baten deitu ostan berak, nola aspaldin eban, Sigma kuartetekin, Josetxu Silguero eta hauekin saxo kuartetoarekin proiektu bat, hirietako soinuak erabilita eta grabatua, eta guztiakola asko, eta gure belanigaz hortik segitu. Eta, bueno, ni holan zeilai grabaketetan eta ez nengoan ibilita, eta, bueno, ba, hasi ginen egiten, eta pentsa genuen, bueno, ba, dekogu hemen Eresbil artxiboa, dekogu filmategia, eta dekogu Villabonan Senpelar bertsolaritzan, dokumentazio zentroa, ez? Goazen ikustera zer dagoen hor, ba, ez dakit, kaleko edo Euskal Herriko toki ezberdinetako zarata soinuen aldetik, eta hortik hasita, ba, ber ze topetan dugun, ez? Eta, ba, joan ginen espazio horietara, esanez, ba, gure gendula islatu, gure soinu espazioaren eboluzioa, baina ez musikarena. Baizik eta, ba, kaleko soinua, mendiko soinua, plazetako soinua, eleizak, ez dakit zer, ez ikastolak edo, ba, topetan genduna. eta claro, hori ez da oso erreza, ze normalan artxibatzen dana da, artelana, edo kanta edo bertsoa, eta joan ginen Senpelarrera eta esan geuntzien, gure dugu bertsoen arteko barreak. edo bertsoen arteko txaloak, edo komentarioak, edo gaiak esaten da besanean, ez? Eta esan zion, baina zuek ze, hau ze nahi duzue? Hau? Eta holan hasi ginen, eta tope gendu zen gauza pilo bat izan zen, jo, ba ez dakit zenbat ordu entzun dugu zan, baino hartzeren txoriak, ba ez dakit, 300 ordu, ez dakit. Ze, tope gendun Eresbilen hartzeren funtsa, Josan hartzeren funtsa, eta hartzek grabatan ebasan, ba hori, Urbiako zelaiko txoriak, ardiak eta zaldiak, eta hor igual dauz, ba hori, 200 ordu, eta apunteak hartzen. Bueno, txori hau, hau pixka brillantea da, zeu, ez dakit ze, eta holan, zoratute guztiz, guztiz, guztiz. Eta gero kazetari askoren ere grabaketa dekoguz, jaietakoak, eta, bueno, ba holan hasi ginen, eta filmategian tope genduzan harribitxi batzuk, inkreibleak, ba ez dakit, 1920ko sardinera bat, Ondarrun, gainera audioakin, dala super zaila, ze, pelikula zarretan normalan ez dago audiorik. Eta topo genuen, sardina fresku esaten, irudiagaz bat, buah, osea, holako gauzek oso oso politak. Eta bueno, ba, azkenean sentatu ginen lau lekutan, hasteko, ba, Usurbilen, Usurbileko herrian, Urepeleko herrian, Usurbil Urepele, gero Urteagako kobazuloa dala Itziar inguruko leku bat, non Artzekin eban pieza bat ez dauana publikauta, eta gero baita be, Bermeotik hasita Donibane Lohizunera artinoko arrantzaren soinuak, edo arrantzaren munduagaz erlazionatutako soinuak. Eta holan sortu genduzan lau pieza, luzeak, bakotxa 20 minutukoa. Joder. Dala pixkat soinuzko pelikula baten moduen. Eta hor tartekatzen duguz, ba, grabazio zaharrak audiokoak, gero gu joan ginen leku bardinetara grabeten, hau, zoom grabadora batekin, ba, ze soinu dauzen gaur egun. eta adibidez, Urteagako kobazuloan Artzeren garaian entzuten zan kobazuloko ura sartu ahal zina barrura ontxe itxite dau, eta entzuten da makarra da autopista. Ze pasetan jako gainetik. Orduan, hor adibidez, eboluzioa izan da radikala. Eta horri tartekatzen dugu, eta gero gure instrumentuek. Eta pieza bakoitzak deko bere unibertsoa, adibidez Usurbil oso minimalista da, ba ez dakit ezagutzen duzuen Michael Nyman, Philip Glass eta holako musika, ba pixkat, ba, egiteko modu hori. Urepeleren kasuan, ba, pixkat free jazz, musika tradizionala ere sartu dugu, baina modu librean. Eta gero azken aldian, maiatzan sortu gendun Orereta pieza. Musikazten jo gendun, eta Eresbilek enkarge dozkun, ba, pieza bat sortzea Errenteria Oreretaren inguruan, ez? Eta hor urten jaku pieza bat bastante disonanteagoa, industriarekin eta protestarekin, eta lan borrokarekin, ez lan borroka, lan borroka feminista, gauza pilo bat ez jaku zanak urten beste herrietan, orduen, bueno, ba, holako prozesu interesgarri eta polit bat. Interesgarri eta polita prozesua eta interesgarria eta polita entrevista hau, baina eguerdiko 12ak gainean ditugu eta Garazi Navas agurtu egin behar dugu. Bigarren kafe baterako promesa tarteko. Bueno, hori esan duzu, bai. Bai, oraintxe konturatu naiz Maria Zubimendiri zergatik genion idatzi. Bueno, Ze bere telefonoa galdu dut. Ah, beitu, ba, oraintxe emango dizut. Emango didazu, bai. Eta hitz egingo dugu eta hemen inkordonista akelarrea egingo dugu etorkizunean entzuleok, baina esandakoa, agurtu behar zaituztegu Garazi Navas mila esker. Bueno, eskerrik asko zuei txapa aguantatzeagatik. Bai. Zoragarri egon da benetan. Oihan Maritorena datorren ostiralera arte, Bai, datorren astean. Goiuri Ezeiza astelehenera arte. Agur, agur, agur. Entzuleok gu bagoaz informazioaren txanda orain Naiz Irratian, baina hoxe, asteburu ona pasa eta astelehenean goizeko 10:05ean, zin dagizuegu hementxe egongo garela. Fin, eta asteburuko ajea kontatzeko prest. Aio, aio, aio! Keep calm and bigarren kafea.